Hombre. Y mañana a ver qué traemos. Mañana se nos han acabado las camisetas. Nos falta color, nos falta color, no sabemos. Quítalo, desenchúfalo. Claro, es que esta mañana me dicen, hay un cable corto. Digo, vale, pues ¿por qué no ponemos el largo? Y ya está, ¿no? Sí, sí, con el móvil. Pues estaba en el cajón el largo. Mira, te explico. Mira, es que yo esta mañana... One, two, three. Campeonato de Euskal Herria Junior y Absoluto de Verano. Por los dos a la vez. Sí, ¿me oyes? Vale.
Bizitzan gerta dakizukeen onenetarikoa da. Emakumezkoen kirola? Bai, nahi dut. Vital Fundazioa, kirolean ere berdintasunaren alde. Sentir la calidez, disfrutar de las texturas, recrearse en el diseño, vivir tu hogar, forma parte de ti. Grupo Jorge Fernández, da forma a tu hogar. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri Euskal Herriko Udako Junior eta Absoluto txapelketara. Hasiko da laister bigarren eguna, bueno, bigarren eguna gaur goizean hasi da, baina laugarren jardunaldi honetan ikusiko ditugu froga batzuk, baina froga hauek izendatu baino lehen, arratsaldeon Deiane. Arratsaldeon Kepa. Zer moduz, berriro hemen. Seguna. Ondo, bai, goizean ego naiz eta nahiko entretenituta ere ibili naiz. Temperatura hobea da, ez duen besteko berorik egiten eta hori ere eskertzen da armaietan batez ere. Bai. Bai, gaur goizean izan dira klasifikatoriak. Orduan arratsaldean final hauek ikusiko ditugu. Hasiko gara con la prueba de 800 metros libres femenino, seguirá 800 metros libres masculino. Después pasamos al 200 mariposa. Siempre habrá una primera final B y luego una final A en cada una de las pruebas. Y primero empezarán las chicas y después los chicos. Después del 200 mariposa nos viene 100 libre, 50 braza, 100 espalda, 400 estilos. Y después del 400 estilos se suele hacer una paradilla antes de los relevos, con la idea de entregar las medallas que han ganado cada uno, ¿verdad? Que tienen también ganas de llevarse y de colgárselas al cuello. Acabaremos con las pruebas de 4x200 libres y se prevé una tarde que tenemos un poco de todo, ¿no? Bai, nahiko luzea izango da, baina estilo guztietako kontuak, bai, fondistentzako aukera, velocistentzako ere bai, eta bueno, uste dut polita izango dela eta gauza politak ere ikusiko ditugula, ikusita gaur goizean ze gertatu den. Mikel Bildosola ere gure velocista etorri da, atzetzen etorri, eta gaur goizean ja espektakula eta ikuskusuna egin du libretan, eta arratsaldean ere olako bat ikusten dugun, eta aparte gaur goizean ere domina batzuk banatu dira, ez da, Kepa? Bai, gaur goizean claro, goizetan normalean ez dira banatzen, ez daudelako finalarik, baina domina batzuk geratu ziren banatu gabe, orduan gaur goizean egin dugu eta atxoko finalak txapeldunak dominak jaso dituzte. Zeintzuk, pues hain zuzen eren 100 metro bularra, 100 metro tximeleta junior. Bai, hori atzo oker banatu zen eta gaur konpondu eginda. Eginda aldaketa. Oh, aldaketa atxo bat, hori da. Gero 200 metro bizkarra eta erreleboak. Horiek, domina horiek gaur goizean banatu dira, orduan ez ditugu ikusiko gaur hemen ez diminen. Hori da. Aparte, uste dut beti bezala, oso importantea da txapelketa honetarako gure patrozinatzaileak, babesleak, hau aurrera eramateko, ez dago beste biderik, eta gogorarazi nahi ditu egu. Badaukagu onelaxe,
Ayuntamiento de Vitoria-Gasteiz, Diputación Foral de Álava, Visit Álava, Federación Alavesa de Natación, Judith Mendi, Fundación Vital Fundasioa, Kirol Araba, Te Llevamos, Aristi, Lex, Talleres Vivat, Grincola, Automecillo, Electro Alavesa, Jorge Fernández, PT Transport, Fervilor, eta noski Igeriketa Euskal Federazioa. Eskarrik asko guztiei. Tampoco nos olvidamos de Baikast, ¿no? Noski, Baikast. Bera llegabe estu eser egiten. Nortzuk dira, pues bueno, los que están detrás de, bueno, enfrente de nosotros ahora mismo. Con todo cables alrededor, de pantallas, teclados, de todo un poco. ¿Para qué? Para que todos podamos disfrutar de esta tarde de natación, ¿no? A través de la conexión. Bado así gerilaria, kepa. Hori da, hasiko gara. Sortxire un metro libre neskak. Bai? Lehenengo serie honetan, bueno, bakarrik serie bat dago. Eta serie honetan, pues, egongo dira azkarrenak. Eta orduan, 9. kaletik Ane Gurtubai. Getxo Igeriketa Boluekoa. 8. kalean Garazi Bengoetxea, Gernika Kosnoaga. 7. kalean Lesuri Olaia, Getxo Igeriketa Bolue. 6. kalean Natalia Paraíso, Club Natación Las Norias. 5. kalean Andrea Panazan, Iregua Villamediana. 4. kalean Amaia Iriarte, Amaia Ciudad Deportiva. 3. kalean Salma Nuino, Las Norias. 2. kalean Leire Antoñanzas, Lagun Barañain. 2. kalean Itxaso Alonso, Getxo Igeriketa Bolue. Eta 0. kaletik Paula Nieto, Anaitasuna. Bueno, Deiane, aquí vemos alguna conocida nuestra, concretamente Itxaso Alonso, bai. ¿Verdad? Por la calle número 1. Esta nadadora del Getxo lleva años entrenando con nosotros en el Judith Mendi, porque estudia aquí en Vitoria. La hemos visto ganar nuestra travesía, la hemos visto nadar la Getaria Zarauz y ganarla. Campeona de Euskal Herria durante unas cuantas veces, yo creo, unos cuantos años. Va, yo soy fondista ona. Baina... Badoas, kepa, uses a un jortitzen. Asi honetan da. Ere beitu aldea, gure itxasok 20 urte ditu eta bai. Serie honetako txikiena Lesuri Olaia 2005ekoa 14 urte, ezta? Bai. Okertzen ezpa naiz. Beitu bai. Ze alde eta guztiak toki berean, igeri toki berean eta serie berean. Hori ere polita da, ezta? Bai. Adin guztietako jendea toki berean gainera. Eta gainera ze proba. Bai. Eta neu pentsatzen dut 20 urterekin horrelako probak egitea naiz eta fondista esan itxaso bezala izugarrizko meritua dela. Urteak betea ala logikoena edo naturalena bada proba laburragoa hartzea eta abandonatzea pizka fondoa. Eta holakoak ikusten direnean eta azken serieean gainera txalotzekoa da. Bai, batxutan esaten dute fondistak nahiko masokistas edo alako zerbait, bai. Ez da, legustatzen zaio sufritzea. Bai. Orduan... Bai. Bueno, aprobetsatu egingo dugu, froga luze hauetan, elkarrizketa batzuk egiteko. Bai, ala da. Eta gaur ekarri dugu gure Judith Mendiko kapitaina. Duela urte askotako kapitaina. Ander Jimenez. Kaixo, Ander. Kaixo, Ander. Zizkuntzatan nahiago duzitze egin. Erosoago, berdin zaizu? Ojo, Igeri lariona, gainera. Hau da, hau da, altxorra daukaguna klubean, edo zin dizkuntzatan hitz egin da. Bueno, Ander, bazara gure kapitaina, eta noiztik zara Judith Mendiko kapitaina? Gutxi gora bera. 15-tik, 2004-tik. Jo, badira urteak, ja. Bai, bai. Eta zein da, Igeri egiteaz gain, lan egiteaz gain, hainbeste hizkuntza hitz egiteaz gain. Zein da kapitan baten lana, gainera horrelako klub handi batean, gure kluba bada, bada potentea zentxorretan, betzako kuruan. Bueno, principios, kapitaina izan behar du igerilarien eta entrenatzaileen arteko lotura edo nexoa. Baina, bueno, ni personalki beti saiatu izan naiz, adibidea izaten, beti hor egoten,
irakasten alik eta alik dudan guztien da principalki ba hor egoten beti. Kanpotik ikusten dugunez bai lortzen ari zara, eh? Saiatzen naiz. Animatu eta jarraitu horrela ba saiatzen naiz. Zenbat urte dituzu, Ander? Momentuz 22. Eta 20 egun barru 23. Bueno, gutxi falta duzu. Eta noiz hasi zinen, zein izan da zure ibilbidea igeriketan? Ba, igeri, zazpi urte nituenetik. Ja, federatutik, ba, eta 12 urtetik. Federatu nintzen 2009an, drama dauda bere 9. urtea, federatua. Eta inoiz etzara gelditu igeriketan? Ez. Harrigarria, eh? Ez. Harrigarria. Bueno. Eta orain gainera, hori, uste du lan egiten duzula, bueno, ikasi egin zenuela karrera igeri egiten, bai, eta orain ja lanean igeri egiten, nola moldatzen zara hori dena egiteko? Por, karrera nola eraman daiteke, ingenieritza bat uste dut, nola eraman daiteke igerian? Bueno, azkenean ez dago, denbora bat dago, gauza denetarako, baina ez dago nahi duzun nadina denbora. Azkenean lehenengoa da karrera, da janaria emango dizuna etorkizunean. Eta bueno, urte hauetan ba, egon nahiz entrenatzen pizka bat gutxiago, baina bueno, azkenean importanteena da ez ustea. Ze adina horren honekin, igeri egiten badakigu helduok, eta azkenean entrenamentu pizka batekin ba, asko lortzen dugu. Eta nola moldatzen zara orain lanean? Hasi zara gainera bidaiatzen. Bai, askotan bai. Pikutan egoten zara eta hortxe bai. Zer, egiritokia pantailan ikusiko. Saia. Batzuetan lehorrean ariketak, beste batzuetan ba, saiatzen nahi segrelekuak bilatzen, baina ez du lortzen. Bueno, atzo irabazi zenuen Euskal Herriko txapelduna. Euskal Herriko txapelduna. Eutximeleta. Bai. Eta beti geri leku bila hor tokitan. Bai. Hori ez bada meritua. Bai. Eta bueno, segurazki zu urte hauetan lortu dituzu pues sari batzuk eta bueno, denetarik izango dituzu etzean, ezta? Baina atzokoa igual berezia izan da edo espero zenuen irabaztea edo bueno. Atxokoa bilatzen nuen, baina espero ni banekien zaila zela. Osea, espero nuen denbora ona, baina ez zain ona. Egin nuen 48-49. Espero nuen 48-7-6 eta gero sorte hon. Baina bueno, ondo atera zitzaidan eta bueno, kontento, oso pozik. Eta bueno, esan duzun bezala, ba, daukat zorionez titulu asko, baina hau ez neukan. Izan naiz infantil txapeldun, izan naiz dino txapeldun, izan naiz absolutu txapeldun errelebotan, baina individual, baina nire lehena izan da, bai. Asko postu ginen guztiok horregatik, jaba daukazu dena. Eta gero, zure ibilbidean estiloak aldatu dituzu, betidanik izan dituzu zure estiloak eta horien jarretzen dute izaten, edo igeriketa estilotan? Bueno, ni beti esaten dut, ni tximeleta zalea naizela. Egon dira urteak, lan hobea egiten nuela krolean, baina beti hobet esan nahi tximeletan. Batxoetan, zegoen Aron bat edo Julen Aristi bat hortik, hobeto egiten zuela tximeletan ni baino, baina hobeto sentitzen ez maia tximeletan. Eta, bueno, batxo zorionez, ez zegoen Julen Aristi, ez zegoen Aron, eta, bueno, sorte izan nuen. Sortea eta merezita. Eta aparte uste dut, eta okerrezpan naiz, txiko para todo, esan nahi dut, beti prez eta zure adinarekin errelebo guztietan egoteko, zure probak, errelebo guztiak, eta uste dut gazteek, umeek eta igerilari guztiek ikasi behar dutela, eta beti jarrera ona. Orain dik ez... Zaiatzen zara edo gordetzen duzu, baina badago indarrik hori dena mantentzeko horrela erreleboak eta den dena... Bueno, azkenean ni pentsatzen dut importantena dena da helburuak izatea. Osea, helbururik ez badaukazu, hemen ez duzu ezer egiteko. Osea, lehenengo urteetan nirentzak helburua ziren domina pertsonalenak, Espainiako minimak, dena pertsonalki. Eta azken urteetan helburuak dira ezberdinak. Klubari gehiago aportatzea, edo erreleboan beste bati domina bat lortzen laguntzea, baina beti dago helbururik. Eta
zerbait okerra edo txarra atera duzu igeriketatik, esan nahi du, denbora falta, olako beti esaten dena, edo... Ez. Pentsatzen duzu zerbait galdu duzula urte hauetan beti entenatzen, eta denbora ere badago ateratzeko, bizitzeko, bueno. Neskalaguna edo mutilaguna egiteko. Bueno, neskalaguna sorte esan dut, ere bai igilerea da. Uretan bertan baina... eta hobeto, ja, ez da eta baratzori. Baina, bueno, galdu ere bai da oso itz potoloa, nire esan dut nuke ordaindu. Egia da, bado egon direla gauzak, ezin izan dut ditudala lortu, edo egin, edo disfrutatu, baina esango nuke ordaindu. Osa, azkenean hori gotzea podiumera edo Espainiako txapelketa batera joatea eta egotea entrenatzen azken bi aste horiek, ba, niretzat behintzat merezi du. Bai. Beti merezi du. Eta zure etorkizuna, ikusten duzu orain ikuretan alduzun moduan edo ez da planifikatu behar eta gero-gerokoa? Bueno, planak esaten egon behar dira beti, baina, bueno, personalki, ja, saiatuko naiz, ja, pues, urte hauek, maksimoa izatea, eta, bueno, urrengo urtetik aurrera, ba, ja, pizkanaka, ba, usten astea, ze, egia da, ba, lortutu gauza asko, baina gogorra izan da, azken urte hau, bidaiak direla eta, egon naiz gehiago entrenatzen, bidaia saiesteko eta, bueno, zera, errez ez da. Helburuak merezi dute, baina errez ez da. Eta, bueno. Igual, gero batzuk egiten dutena da, masterren kategoria nazi ez da, eta hori beste modu batean ikusten duzu gurerik eta, no? Ez usteagatik, beste jarraitzen duzu, baina beste... No? Beste modu batean, lasaiago, pues bueno, bideaiatzen duzu noizbenka edo nahi duzunean, ez dakit, hori beste aukera bat da. Bueno, bai. Momentuz, ez dut zu hori buruan. Ez. Ni bete esan dut, egingo naizela master, Euskadiko minimak egiten usten hasten naizenean. Baina, da, bueno, hau txikiarekin esango dut. Kepa, llegatu egin dira? Bai, amaitu da 800 metroko seri hau, azkarrena, eta ikusi dugu irabazi duela Amaia Iriartek, Amaia Ciudad Deportivakoa, lehenengo postuan geratu da, Euskal Herriko txapelduna, bigarren postuan Salma Nuino, Las Norias igerilaria, eta hirugarren postuan ere bai, Las Noriaseko bat, Natalia Paraiso. Atzo ere domina jaso zuena. Aurten opena dugunez, Riosako igerilariek ere badaukate aukera podiumera igotzeko, eta beraientzat ere ba, beste erronka bat edo, bueno, bai, alaiago daude. Eta bai, orain uste dut mutilak doa zela, ez da? Hori, hasiko dira bai. Mutilak ateratzen. Bai. Eta, bueno, hori ikusten... Beno, Ander, eta zer daukazu hori atera baino lehen, zer daukazu gaur, arratsaldean? Ba, bueno, lehenengo ehun libreak. Proba honen ondoren eta berrontzi minetaren ondorek egin libreak, be finala, oza, ez dut gehiagi espero, baina egin eta goizean baino beto, ez azkarrago baino beto, eta gero erreleboa, lau bider berron erreleboa, eta bueno, ikosiko dugu ea suerta dugun eta beste dominan bat lortzen dugun. Oso ondo, ba, eskarrik asko handen. Badakizu, barkatu. Etxean. Euskadikoak berrogeita ma hirugarrena izan zen atzo. Ama! Berroita marra hau... Ikusiko dugu! Beste baten bila! Eskarrik asko! Vale. Eskarrik asko! Bueno, azteratzen ari dira orain 800 metro libre frogan parte hartuko dutenak eta hauek dira hor egongo direna. Zero kaletik Jon Martínez, Bilbao, lehenengo kaletik Borja Casas, Judith Mendi, bigarren kalean Ander Sánchez, Iberik eta Laudio, hirugarren kalean Hugo Rodríguez, Iregua Villamediana, laugarren kalean Ander Zabalo, Ireguan Villamediana, bosgarren kalean Mikel Ponce, Galdakao, seigarren kalean Víctor Navas, Iregua Villamediana, zazpigarren kalean Mikel Arrue, Judith Mendikoa, eta zortzigarren kalean Marcos Zubillaga, Anaitasuna. Bueno, ba, horra doaz. Gure azken serieko igerilariak, guztiak fondistak, argi dago, bestela proba hauek egiteko, garai batean 800 metro libre, bueno, barkatu isiliko nahi. Badoaz.
Zortziun metro libre bazen emakumezkoen proba, eta 1500 gizonezkoa, baina hau dena ja zabaldu egin da, parekatu egin dira, eta mutilek ere 800 egin dezakete, eta beste proba batzuetan neskek ere 1500, eta bueno, gure generoaren aldeko jarrerarekin posten gara. Bai, bai, oso. Bai. Bai, ikusten ari gara hemen, zeri honetan, Iregua Villa Medianako hiru dauzkagu, eh? Mm-hmm. Nola etorri dira Herriosakoak dira, bai, Las Noriasekin batera etorri diren talde bakarrak, gonbidatuak. Bai, bai, bai. Bai, bai. Adinagatik ere, adina dela ta, bueno, nahiko parekatuta guztiak. 2005 bat kolatu da, Marcos Zubillaga. Anaitasunakoa, horrek badauka Pablo Anaia, brazista, Espainian dominaduna eta bueno, argi dago bi anaiek ere atzo sagak eta familiak esaten genuena, ze jaten duten, beraien etxean sartu nahiko genuke jakiteko. Argi dago familia horretan ere ez dakigu ze jaten den. Bizita daukagu berriru 800 honetarako. Aurrekoa Arabarrontzat izugarrizko pertsona nire ustez. Eta orain Nafarra daukagu, Javier Aguilar, eta honek gainera bere egoera edo bere sasoi onenean harrapatu dugu eta postu egiten gara. Javier, ze hizkuntzatan nahiago duzu hitz egin? En cuál te sientes? Ba, en castellano hablamos. Vale, Javier. Bueno, eskerrik asko, etortzeagatik. Sorry. Cuéntanos que has estado viajando últimamente. Sí. ¿Este ha sido tu mejor año? Podríamos decir que sí. No sabemos mucho de natación, o sea que lo que tú nos cuentes, sí, ha sido que... tu mejor año. ¿Y qué has hecho? Bueno, entre 2018 y 2019 se te ha oído, sí, mucho en el mundo de la natación, al menos en las redes. Sí, el año pasado fuimos junior de año pequeño, entonces bueno, era pasárselo bien y entrenar y para el año que viene. Y este año ya éramos junior mayores, entonces pues hemos hecho la mínima europea y hemos ido a Rusia. ¿Ha sido tu primer viaje europeo? No, bueno, a nivel europeo sí, pero con la selección española y campeonatos internacionales no. Ahí pero... ya habías probado lo que era nadar, sí, fuera. ¿Y, sí, y sí, el campeonato europeo qué te ha parecido? Muy guapo, muy chulo, muy chulo. ¿Dónde has ido, perdona? En Rusia. En Rusia, sí, sí, en el culo del mundo. Pero bueno. Y los resultados han sido buenos. Sí, decimos mis segundo tiempos. En tus tiempos y decimos, sí, segundo en el 200 Maripa, ¿no? Y ibas con más pruebas también. Sí, iba con el 100 y con el 200. Entonces, muy contento. Lo importante era ir y ya hemos ido, entonces. Luego ya lo que saliese ahí era otra cosa. Y Javier, aparte de lo que lleves tú ya en tus genes y en tu... ¿Qué hay que entrenar para llegar a eso? Porque te llevamos viendo, sobre todo desde junior, te subes a los absolutos y se te ve, parece que nadas sin esfuerzo. ¿Qué hay que hacer para llegar ahí? Para eso es mucha técnica y mucha cabeza. Más que nada hay que entrenar la cabeza. Si la cabeza no va bien, el cuerpo nunca va a ir bien. Aunque estés físicamente, seas el mejor del mundo, si la cabeza no la tienes bien, nunca vas a ganar. ¿Y tus pruebas? ¿Tu prueba es la mariposa? ¿Podrías, sí, decir eso? Sí. ¿Es donde más cómodo te sientes? Eso es. Y es. Al final cada persona tiene su estilo, es con el que más cómodo se siente, con el que menos se cansa, entre comillas, y es explotarlo al máximo. Y a mí, bueno, siempre me ha gustado como nadas, pero además creo que se puede defender eso que parece que todos los que llegan relativamente lejos en la natación tienen que ser unos corpulentos, unos Esquiz Aguilar. Tú podríamos decir que eres uno más, que no destacas en cuanto a corpulencia ni altura, y sin embargo ahí estás, casi de los que estamos aquí, sí, podríamos decir que uno de los mejores. O sea, la se puede que defender, sí, que la técnica sirve de algo. Sí, la verdad. Y la cabeza sobre todo. A mí eso es lo que yo intento transmitir. Yo entreno ahora a los chavales de natación de Anaitasuna, los pequeños, y es lo que les intento transmitir, que no hay que ser el más grande ni el más fuerte para ganar. Al final en el agua gana el que mejor se adapta al agua, porque no hemos nacido en el agua. Entonces no es como en otros deportes, que igual el que más largo tenga la pierna más va a llegar. Entonces en este deporte yo creo que también es saber coger el agua, saber adaptarte bien al agua. Y más o menos, ¿cuánto entrenas o cuáles son tus entrenos? Igual varían mucho a lo largo del año, pero ¿cuál es tu media así, sí, de horas o de técnica? Media o más horas, gimnasio, o no sé qué se entrena para... Pues nosotros en el club solemos hacer más o menos a la semana, no sabría decirte, pero bueno, al día hacemos una hora y media de agua
Y los días que hacemos a la mañana y a la tarde, hacemos una hora a la mañana y una hora y media a la tarde, más o menos. ¿Y se hacen muchos días a la mañana? ¿Se dobla mucho? Nosotros hacemos 3 días. ¿3 días todo el año? No, 3 días cada semana. Sí, pero durante todo el año. Durante todo el año. No, eso, sí, eso no, es un no, señor no paramos, entreno, ¿eh? ¿Todos? No. Bueno, los que los quieren, que a la mañana los que quieren. Y a la tarde vienen los que quieren, pero bueno, vienen más obligados. ¿De qué horas estamos hablando? ¿A las 7 de la mañana? ¿6? A las 6:15. ¿6:15 entrenáis? ¿6 y cuarto en el agua, Javi? 6:15 quedamos y a las 6:30 estamos ya todos en el agua. ¿Y a la tarde? A las 4:30. A las 4:30. Ah, esto vale, es un ejemplo de vale, para vale, que la gente que nos sí, está escuchando que de muchos sitios y que hablamos igual no hablamos mucho del fútbol y de todo, de qué es la natación y de qué mérito tiene la natación. Y eso que yo en mi club entreno bastante poco. Cuando vamos con la selección española, igual ya llegamos a hacer 8 horas al día de entreno fácil. Pues, 8 horas al día de entreno. Fácil. ¿Y cuántas de esas son de agua? ¿Más o menos? Pues unas 6, 5 y media, 6 son de agua. Bueno, y ahora la pregunta, para que podamos hacerlo con nuestros hijos. ¿Qué hay que comer para entrenar, por ejemplo, esas horas? Así eso, un poco. De eso de... no me digas, porque... No eres un ejemplo, no eres un ejemplo a seguir. Yo me intento poner dietas, pero no puedo. No, pues soy incapaz. ¿Y en la selección nos aconsejan que hay que dejar de comer algo? Sí que nos controlan un poquito lo de no comer dulces ni cosas así. Pero bueno, al final, más que nada es, aparte de comer bien y no ser tonto de nada a la hora de comer cosas malas, es comer un poco de todo, pero sin pasarse de... O sea, no sé cómo... Común, ¿no? Eso es que al final es comer normal. Que el que come normal no hace falta ni cuidarse un montón ni dejar de cuidarse. Comer normal y corriente, como comen tus padres, como come todo el mundo y ya está. Sí. No, y Javi, ¿y por qué natación y no otro deporte? ¿Cómo empezaste tú? Oímos algunos que por la espalda, otros porque aprendieron a nadar y ya les cogió el gusanillo, otros porque vienen de familias que han probado la natación. ¿Cuál ha sido tu caso? Pues mi caso más bien es la familia. Toda mi familia por parte de mi madre ha nadado. Mi madre, mis tíos, todo. Y a mí siempre me han inculcado los deportes desde pequeñito. Yo he hecho un montón de deportes, he hecho judo, he hecho fútbol, he hecho ciclismo, y en todos era bastante bueno. Solo que a lo largo de mi vida, pues me he dado cuenta que la natación era algo mejor. Entonces, como ya. Y es un deporte que me gusta mucho por el hecho de que viajas. A la que eres un poquito bueno, ya vas a un campeonato de Euskadi, ya vas a un campeonato de España. Que son cosas que tampoco son muy complicadas y ya te dan el hecho de viajar, de estar con los amigos, y te lo pasas muy, muy bien. Y entonces te das cuenta de que al final, yo cuando empecé a destacar, que fue en Alevín, pues me di cuenta que podía ir a un campeonato de España, que ya era algo, siendo pequeño, un campeonato de España ya es algo muy chulo. Y entonces ya empecé a dejar los deportes y a la natación. ¿Y ahora qué esperas? O dice que todo nadador, el que viene a cualquier competición sin un objetivo, no hace nada. Y el que no lo tiene tampoco a largo plazo, eso dicen, no lo sé. ¿Tú tienes ahora pensado? Bueno, ¿cómo ahora... ves un poco a medio o largo plazo, sí, si es mucho? Nah, ahora mismo es pasárselo bien. El objetivo de este año era el europeo. Ya lo hemos hecho y ahora pasárselo bien. Nadar, obviamente, ahora seguir entrenando. ¿Absoluto? Sí. Hasta ahora ha sido junior. Ya soy absoluto. Entonces, a ver, cambian muchas cosas. Al final, la mínima europea que yo hice era 2:17, tenía que hacer. Y ahora la europea absoluta es 1:56. Ya, es otra entonces, cosa, ¿verdad? Es un salto que, a ver, de primeras, a ver si intentamos cambiar. Porque no me parece ni medio normal que haga esto la selección española. Pero bueno, es lo que hay y es lo que tenemos que aguantar. Entonces, a ver, intentaremos hacerla, pero queda muy, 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 muy lejos. ¿Y luego se puede compaginar con los estudios todo esto? Sí. Sí. Yo ahora mismo no estoy estudiando, pero tú, por el hecho de que estuve trabajando y todo. Sí. Pero sí, tú yo consideras, el año que viene... Bueno, se me da igual además trabajo que estudios. Sí, quiero sí, decir sí, que es compaginable. Ander nos ha dicho que, bueno, yo relativamente, sí, pero tú lo has demostrado. Sí, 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 no. Y la gente que entrena... De hecho, yo era el único que no estudiaba, pero los demás que han venido al europeo y todo estudian y sí, te las puedes apañar perfectamente. No vas a sacar 12. Sí, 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 no, sí, sí. Pero bueno. Esos eran 4 excepciones y... Sí, sí. Bueno, pues Eskerrik asko, ha sido... Soy. Tenía ganas yo por lo menos de hablar contigo porque al final hemos tenido aquí siempre los típicos nombres, pero bueno, y un navarro aquí que nos explicase un poco qué era esta movida del europeo. Así que, bueno, enhorabuena lo primero y luego esperamos seguir viéndote por aquí. Perfecto. Dices a pasártelo bien, pero ¿qué será para ti pasártelo bien? Hombre. Madre mía, campeonatos de España, podium. Él dice pasárselo bien, pero bueno, estos nadadores buenos son así. Vale, venga Javier, pues hasta otra, ¿eh? Eskerrik asko. Eskerrik asko, vale. Bueno, amaitu da 8 metroko
seria. Mutilak mutilen artean, laugarren kalekoa, Ander Zabalo, Iregua Medimedianakoa, lehenengo postuan, behitu ez, ebitzia. Bigarrena, Iregua Villamedianakoa, Víctor Navas, eta hirugarrena, Iregua Villamedianakoa. Bueno, posik egongo dira, Ireguakoa. Hugo Rodríguez, hori da. Hiru dominak, Erriozara joango dira, eta Club Berbera. Bai, bai, bai. O sea, que ondo atera zaie... Bai. Argi dago ondo prestatuta etorri direla, bai, ondo bai, egiteko. Bai, bai, bai. Bueno, basorionak beraiei ere. Bai, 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 bai. Eta gainera lurralde horretan aukera gutxiago dago, txapelketak egiteko, txikia delako, eta uste dut honetan sartzea ere beraientzat badela bai, pizgarria. Bai. Familia gara, azken finean, ez da Errioxa ere. Bai, urtean zean elkartzen gara noizbenka orduan. Bai, askotan, pues, bueno. Askotan, au... txapelketa askotan. Hori da. Bai. Bueno, bitxia izan daiteke ere, bai, ez da joatea zure herrira horra Erriozan eta esan, beho, ni Euskal Herriko txapelduna da, bai, naiz, ez da? Bai, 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 bai. Bueno, eta ez dakit, igual Ireguan ez, baina Las Noria zen eta Arabako Erriozako igerilariak egoten dira beti, eta hoiek ere, badira bai. Erriozakoak, baina esan nahi dut laguntasuna, familia eta hortxe, bai, konexio asko daude. Erriozako taldeekin. Buen rollito, no? Buen rollito, buen rollito. Bai, buen rollito, batez ere Araban. Hori da. Bai, bai, bai. Bueno, hasiko da orain... Ja finalak izango ditugu, bai, ezta? Eta elkarrizketak bukatu ditugu, aprobetsatuko dugu ja finalak ikusteko lasaiago. Hori da, 200 metro tximeleta. Froga gogorra ere bai, edo jane? Bai, esaten dute, bai, hori 400 estilo eta fondoa gogorrenak. Bueno, lehenengo serie honetan, hiru neska, egongo dira. Bosgarren kalean Erkuden Arrieta, Amaia Ciudad Deportiva. Laugarren kalean Nerea Barrena, Lagun Barainain. Hori da. Eta hirugarren kalean Andrea Gómez, Amaia Ciudad Deportiva. Irun eskato ibiliko dira Orleian, lehenengoa final B honetan. Hor ikusten da gainera, hori 200 tximeleta proba gogorra dela. Ikusten duzunez, ez dira bete. Eta hori da, jendeak asko pentsatzen duela. Pentsatu behar dugu goizean ere egin dutela. Eta arratsaldean olako proba bat errepikatzea, gogorrenetariko bat, bueno, Javier badaukagu nagusi. Javier da gure txapelduna orain etorri dena. Bada, 200 tximeleta gogorra da, eta gainera 50 metroko piscina batean. Hori da. Pues ya... Hor daude... Irura. Arrieta Lobo, bitxia iruditu zait, bueno, ni batxutan egiten dut speaker bezala txapelketetan, eta gaur goizean egin dut eta ikusi dut. Lobo, abizen batzuk, bai. Lobo, gato, raton eta loro. Egia da, baditugula igerilariak abizen hoiekin, bai. Bitxia. Ikusi dudan egin dio, bitxia. Bai. Bai, bitxia da. Baina, bueno, ora, zidira. Lehenengo 50 metrotan eta bueno, pues ematen du hirugarren kaletik Andrea Gómez aurrera doala. Eta bueno, principios da denborari txarrena daukana. A ber, ze gertatzen den. Bai, bueno, badakigu asko gordetzen dutela goizean arratsalderako eta horregatik ere sorpresak egon daitezke. Batez ere proba hauetan ez dute gehiegi nekatu nahi. Arratsaldean indarra izateko, eta gero aldaketak ikusten dira. Arazo bakarra da, finala eta final B horietan, ez da, juniorra bazara, agortuta baldin badaude, hau da, finalan, hiru junior baldin badaude, ja, ezin zarela sartu final B, edo B finalean sartuta. Absolutuekin ez da gertatzen. Orduan, igual, arriska zaitezke gehiago, goizean gorde, arratsalderako. Juniorra bazara, kontuz ibili behar duzu, ze, gero, asko zailagoa izango da, diot, podiunari begira, ez, alburu guztiak ez dira podiuna. Egia da, bueno, finaletan asko badira podiunak, baina hortxere izan daiteke, ba, egin nahi duzula urrengo urteko gutxieneko marka Espainiarako, edo hobetu daukasuna, edo esan duguna, bakoitzak, igerilari bakoitzak baditu bere helburuak, eta helburu pertsonalak ere izan daitezke, dena ez da izan, eta... Bueno, gainera, aquí estamos viendo que las finales A y B se crean con los resultados de la mañana, los Ori. Resultados clasificatorios, porque vemos que, por ejemplo, a Andrea Gómez tiene aquí un 2:43.99, pero realmente su tiempo real no es este, porque vemos que si no estaría bajando una barbaridad, ¿no?
sea que probablemente es lo que dices tú, a la mañana ha reservado igual demasiado o simplemente, bueno, le han salido mejor las cosas a la tarde que a la mañana, no sé. Bai, hori, bueno, no quiere decir que este que aparezca aquí sea su tiempo, es el de la mañana. Eso, hori da, bai, bai. Nahiko arraroa da goizetan, kanporaketetan, eliminatorioetan ikustea denbora oso ona, ez da ohikoa. Eldu egin dira. Bai, ez dago. Andrea Gómez lehenengo postuan, Zudai Barrena Nerea. Nerea Barrena, Zudaide, Lagun Barainain, bigarren postuan eta hirugarrena Erkuden Arrieta. Oso ondo, txapeldunak, ja bigarren aldiz eginda, deskantzatu eta platanoa jan. Eta orain hasiko da... A finala, ez da? Hori da. Jendea, a finala, pues, parte arteko. Hor daude ja, en la cámara de salida. Bai. Aquí vemos a Aisea Fernández, del Getxo Igeriketa Bolue. En la calle número 7, Mayi Fernández, Bidasoa 21. Calle número 6, Mayi Barriola, Tolosaldea. Bosgarren Kalean, Lide Market, Atlético San Sebastián. Laugarren kalean Ainhoa Martín, Burutzaldea. Hirugarren kalean Maider Redin, Easo. Bigarren kalean María Martín, Tolosaldea. Eta lehenengo kalean egongo da Leide Martínez, Bidasoa 21. Uste dut edo Maider Redin, bai. Easokoa irabazi zuela atzo berreun bai. Tximeleta, ezta? Maider 2000koa da eta aurten oso oso fuerte dago. Uh-huh. Adibide, proba honetan aurten Euskadiko errekor absolutua egin du eta segurazki orain ikuskizuna izango dugu berarekin. Oso urte ona dauka eta proba izango dugu orain. Uh-huh. Goza dezakegu. Atzo Maiderrek irabazi zuen eta bigarrena eta hirugarrena Ibarrondo Aizpak, eta bai. Gaur ez daude hemen, eh? Bai, ba, seguraski igual berreun ez da izango beraiena. Edo badaukate aukera beste batean ibiltzeko beto, eto... Uste dute un libre, gaur goizean egin ditela, ez dakitea egun egiten gero. Bai, gero txapelketa aurreratu ahala ikusiko dugu izenak errepikatzen direla, eta logikoa bai. Da, ez da, estiloak errepikatzen dira, eta normalean ibiltzen zara 50-100 eta 200 hoietan, eta zure estilotan, eta bai, finaletan, ia beti gehienak, baten bat kolatu egiten da, baina bueno, ia, vamos a beti berdinak. También ya, porque viene bien, los años de las categorías. Porque hablamos de junior absoluto y, pues bueno, no viene mal recordar que los chicos del año 2001 y 2002 pertenecen a la categoría junior y el resto son absolutos, ¿no? Aunque del 2001 para abajo y las del 2003-2004, aunque sean infantiles, no compiten como junior, compiten como absolutos. Y en SCAC pasa lo mismo con los años 2002 y 2003. Las chicas de 2002 y 2003 son consideradas junior, la categoría junior, y las mayores y las menores participan como absolutas. Y eso no quiere decir que un junior no pueda ganar. El absoluto bai, incluye a todos. Izan dugu, gaur goizean adibidez, infantil junior batzuk eta infantil baten bat, behintzat gureak, jodin mendikoak, brontzea hartu du absolutuan, eta bai, gerta daiteke. Adin honetan, batez ere infantiletan, nahiko garatuta daude, eta sorpresa, edo esain sorpresa, egon daiteke. Batzuk badaude prez absolutuetan ibiltzeko. Eta, anekdota moduan, adibidez, txapelketa honetan badago Carmen del Val, 2006koa, beraz, alebina da, hori ez da bat ere ohikoa, gainera sartzea 50-50ko igeritoki batean, baina, bueno, olakoak etortzen dira, batez ere piztina luzea probatzera etortzen dira, ez igual dominaren bila, eta onak direnean, Espainiari begira, eta horrelakoa. Eneltzen ari dira, bai. Eta ematen du, behitu, ba, laugarren kalea.
Ainhoa Martín, justo azken momentuan, burutzaldea, eskua sartu da, horre justo azken momentuan. Pospozik dago. Eta, bueno, lehenengo postua beraren txat. Bitu, kasu honetan, Ainhoa Martín juniorra da. Bai. Orduan izango da, Euskal Herriko txapelkuta junior mailan eta absolutu mailan. Hori da, bai, bai, bai. Eta, hori ideia, bai, bai. Bigarren postuan, Lide Market. Eta, hirugarrena, ez du goratzen. Horregatik ez dira denborak agertzen, zortzigarren kalekoa deskalifikatua izan dela. Hori da, oso deskalifikazio gutxi ikusten ari nahi txapelketa honetan. Iaz gehiago ikusten nuen, bai, goizean baten bat egon da, eta orain arratsaldean ikusten dugun lehenengoa. Eta ez dakiz zergatik, baina txapelketa bakoitzean, ez dakit hori kontagiatu edo zabaldu egiten da, baina batzuetan ez dago ezer, beste batzuetan askoz gehiago. Oso oso nivel ona izango du. Bai, bai. Hasiko da 200 metro tximeleta. Mira, en este caso no hay final B, pasamos directamente a la final A, es lo que has comentado antes, ¿no? Que no hay nadadores intrépidos que se animen a nadar esta prueba tan dura. A repetirla, entonces, sobre todo a repetirla. Eso es, entonces, pues bueno, se ha quedado una final A con la participación de Julen Amedo por la calle número 8 del Judith Mendy. Garikoitz García, Zazpigarren kalean, Bidasoa 21, Julián González, Las Norias, Seigarren kalean, Bosgarren kaletik Joel Pampín, Getxo Igeriketa Bolue, Laugarren kalean Eder Trevilla, Santurtzi, Hirugarren kalean Aritz Aguilar, Bidasoa 21, Juan Martínez, Pamplonakoa, Bigarren kalean, eta Endika Etxebarria, Bilbao Aingeruak Igeriketa, lehenengo kalean. Konzentrazioa eta badoaz. Animo, mutilok. Bueno, patzen ari ginen adinak, eta nahi dut igeriketa munduan ibiltzen garenok, beti ibiltzen gara urteak aipatzen, ez da? Detu de cual ere, del tuyo de que es, el mío es de 2002, y el tal, beti urteak, ez da? Inoiz ez dugu erabiltzen, zenbat urterekin egiten dituzun gauzak. Eta aprobetsatuko dut pizkat aipatzeko adinetan zer den, ezta? Hemen bagaude junior eta absolutoetan. Absolutoa izateko, neska bazara 18 urte izan behar dituzu hortik aurrera eta mutila bazara 19. Eta juniorretan, neska bazara 16-17 eta mutila bazara 17-18. Odira gutxi gora bera guk ideia egiteko zer egon behar den txapelketa honetan. Hortik bera, badira ja, domina hartzeko aukera gutxiago daukatenak eta edonola ere beti absolutoetan, ezta? Baina hori, anekdota moduan ere aipatu nahi dut, semearekin joan nintzela medikuarenera, espezialistarenera duela 4 hilabete, eta medikua galdetu zion, deke año eres, eta de cuantos años tienes, si eres de 2002, tardoa nik esan nion medikuari, zu igerilaria, zara edo izan zara, ez da normala ez esatea, tienes 17, eres de 2002, eta bai, igerilaria, igerilari hoia zen. Beraz, egia da, horrekin, konputatzeko modu horrekin, bizitza osoan egoten garela las manías de la natación. Urtea gora eta urtean bera, normala da. Bueno, ikusten ari gara hemen, Eder Trevilla, Eder Trevilla, laugarren kalean, aurrera doa, prinsipioz ematen du irabaziko duela, baina, bueno, oraindik denbora falta da, eta hor doa. Ze polita. Eitu, ikusten ari gara, justo errekorra, bueno, gero esango dugu, lehenengo postuan Eder Trevilla geratu da, bigarrena Joel Pampín eta hirugarrena Aritz Aguilar. Hori izan da nola heldu diren. Eta esan nahi nuena, orain dela gutxi egon da gurekin hemen,
Javier Aguilar. Bai. Eta ikusten ari gara Euskal Herriko errekorra berak daukala. Bai. Esta? Bai, iruditu zaigu botatzean salida anticipada egin dutela, hori arriskatzen gara asko eta, bueno, hortxe erabaki dute epaiek. Eta, bueno, behin baino gehiagotan olako gauza gertatzen dira. Bai, soinuarekin edo saiatzen garelako alik eta azkarren ateratzen edo bai mugitzen garelako poietean. Hori ere deskalifikazioa da, izan daiteke. Eso es lo que creemos que ha pasado, que se ha movido justo antes de edo salida anticipada. De la salida, entonces ha sido descalificado el de la calle 4, que es el que había ganado. Eder Trevilla, por lo tanto. Bueno, vamos con la prueba de 100 metros libres femenino. Final B. Y están ya apareciendo Paula Aparicio, Chantrea por la calle número 8, Carolina García, Judicéndicoa, Saspigarren Kalean, Carmen del Val, Arenas 2006A, Carmen del Val, la Alevín, Maggi Arratibel Ordizia por la calle número 5, por la calle número 4, Irene Gil de las Norias, Hirugarren Kaletik Idati Arzaius, Tolosaldea, Bigarren Kalean Maite García Bilbao, eta lehenengo kaletik Elena Escribano, Arenas. Nola igeri egin behar den horrelako Carmen del Val batek final batean egiteko 2006koa izan da. Deskalifikazioak direlata, hori aipatu nahi dut, probintziako txapelketetan, poietean mugitzea eta badela oso importante, ez mugitzea oso importantea dela. Baina igotzen bazara mailatan, hau da, Espainian, iaia ezin duzu arnasa hartu. Eta ja, europeoetan edo olimpiadetan, badago sensore bat poietean atzo aipatu nuen, eta ezin zara bat ere mugitu, askotan begiak ikusten ez duena, makinak eta teknologiak ikusten duelako, eta deskalifikazioa da, harrigarria batzuetan igerilariaren txatere, bai, orduan hori oso ondo entrenatu behar da, goi mailako txapelketetan, ez mugitzearena, ez da azazkal bat ere. Bueno, proba hau azkarra da. La tensión que hay en ese momento, subido en un pollete, bai. Que no puedas moverte absolutamente nada, tiene también su cosilla, ¿verdad? Pero bueno. También es cierto que llevan desde pequeñitos entrenando y tienen ya mucho callo en ese aspecto. Vemos que en esta final B, Irati Arzaius, del Tolosaldea, por la calle número 3, es quien ha quedado primero con un tiempo de 1:01:39. Paula Aparicio izan da bigarrena, sortzigarren kalekoa, bai. Eta bestea, ez dakit, uste dut Irene Gil izan dela, baina ez nago guzti seguru. Bai. Esan nahi nuen hori, gerilariak asko haserretzen direla horrela, deskalifikazioekin, asko. La finala contará con la participación de Sara Anzotegui por la calle número 8 de Las Norias, Saspigarren Kalean Ane Ibarrondo, Getxo, Seigarren Kalean Alicia Tirados, Bilbao, Amaia Zendoya, Bosgarren Kaletik, Bidasoakoa, Laugarren Kaletik, Madalena Musons, Getxokoa, Hirugarren Kalean Araitz Zuntzunegi, Amorebieta Etxano, Bigarren Kalean Maialen Saez, Bidasoa 21, eta lehenengo kaletik Amaia Iriarte. Amaia. Ikusten dugu neskek ere kolpeak ematen dituztela, ez bularrean, baina bai besoetan eta hanketan. Mira, Amaia Iriarte, me sonaba el nombre, es la que ha ganado el 800 hace un ratito. Jo, va, ve, tú, aquí está otra vez, en la final del 100 libres. Arregarria, Azkarrenetarako, fondista velocista completa.
Medalla de oro hace un rato en 800 metros libres y aquí está por la calle número 1 con intención de llevarse alguna cosilla también. Momentus. A ver, Bosgarren, Caleti, Camaya, Zendoya. Domingo postuando a Alicia Tirados, Bigarrena. Bai, Madalena Muson bazen izan da Espainiako medallista junior kategorian. Eta Maialen sae, uste dut Gasteizen entrenatu zuela ikasketak zirela eta bere garaian. Eta asko klub honetan estimatutako neska bat da. Beti kanpotik etortzen direnak estimatu egiten ditugu hemen klubean, bai. Laguntasuna egiten da. Bai, Amaia Zendoya, denengo postuan, Bidasoa 21ekoa. Seigarren kaletik Alicia Tirados Bilbao. Bigarren postuan eta hirugarren postuan Maialen Saez, Bidasoa 21. Ditu hemen Bidasoa dos veteranas, Bai. Da gero Anderrek aipatu diguna neskalaguna Igeritokian egin duela. Okerrez banaiz eta gauzak aldatuz badira, Maia Zendoiak ere bai, hemen aurkitu zuen laguna. Eta asko, salbame egin dezakegu Igeritokian, Kepa, egunen batean animatuko naiz. Seguro. Seguro. Bueno, vamos con los chicos, 1 metro libre, final B honetan, 8. Kaletik ikusiko dugu Pablo Etxeberria, Izarraitz, 7. Kalean Ruben Adrián, Getxo Igeriketa Bolue, 6. Kalean Ander Arruabarrena, Bidasoa 21, 5. Kalean Jokin Olabarrieta, Getxo Igeriketa Bolue, 4. Kalean Gure Beña eta Agirre Baltzategi, Juzizmendikoa, 3. Kalean Peio Benitez, Zubiaurre, 2. Kalean Iker Martin Menditxo eta 1. Kalean gurekin egon dena orain dela gutxi, gure kapitaina Ander Jimenez. Bai. Natación Jundizendi. Gure eredua, gure igerilari guztientzako eredua. Hor daude. Sorte on gazteok. Hori da. Prest daude. Terran ikusten ari da, lehen esan duguna, ez da oso geldirik egon behar dira, ezin dira mugitu. Ez como el euskeraz gertu esaten dute gaztelaniaz preparado, listo ya, uste dut, eske hemen ja ez dugu entzuten inoiz gaztelaniaz, uste dut preparados ya. Está, ¿no? Eta justo pues desde la palabra preparados hasta que suena el pitido. Es el momento en el cual no se pueden mover, ¿no? Y si ya tienes un sensor que se chiva, pues entonces ya te tiene que sudar todo ahí. Orida. Bueno, radoaz gure gerilari azkarrak. Bai. Pues desagun zen nolako estiloa den. Nola mugitzen dituzten oinak, oso proba azkarra da, 50 eta hau. Eta ikusi amaiera nolakoa den, ezta nola mugitzen diren oinak. Oso ondo, mutilok. Bueno, calle 4, Beñat Agirre Baltzategi, calle 2. Hortxe agertzen zaigu, ematen du pozik dagoela, ez dakigu ze denbora egin duen, baina Peio Martínez. Agirre Baltzategi abizena ezaguna ezaguten zaigu, edo jane? Bai. Etxean aguantatzen dugu eta etxean gozatzen dugu. Bi gauzak. Ez dut denbora apuntatu, ez dut gogoratu. Horrez da agertu. Bueno, orain hasiko gara final A. Eta 8. Kalean Iñaki Elizaldean aitasuna. 7. Kalean Jaran Parilla, Juzmendi. 6. Kalean Jerai González, Bidasoa 21. 5. Kalean Aritz Elizalde anaitasuna. Eta hau da, Gure Mikel Bildosola. Aitortu behar dut igerilariona eta oso guapoa dela. Beste salbametxo bat. Xabier Aguilar, gurekin egon dena ez da. Alain Raton Galdakaokoa. Eta
Javier Cambas Atutxikoa lehendeko kaletik. Mikel Bildosola 83 urtekoa da eta uste dut iaz munduko txapelduna, master mailan, ez da? Bai. Errekorra ere badauka, master mailan. Ikus dezagun, gaur goizean uste du lesionatuta dagoela eta gaur goizean 52 egin du. Hori lesionatuta. Gaur goizean bakarrik egin ibili da. Retubo. Hori da. Hor dago. Ara goaz. Hortxe doaz, ikus dezagun, eh? Ea Mikelek berriro... Ja, lehenengo postuan... Bai, ea Mikel nagusitutzen. Goizean nagusitu da, bakarrik bai. Egin du Igeri, eta hori oso arraroa da proba labur batean. Eta arratsaldean ez dakit, baina komentatu didatenean gainera lesionatuta zegoela... Bere denbora 51koa da, eta 52 egin du goizean. Baina dena den, adibidez bere birajeak izugarriak dira... Ez dakit hainbeste entrenatzen duen, berarekin ere, beitu, gaur, arratsaldean ere gauza bere egingo du, bera bakarrik ibili. Atzo 50ean ere izena eman da zeukan, baina etzen etorri. Zakiti lan egin behar zuen edo etzen etorri. 35 urte, nada más y nada menos. Bai. Eta irabaziko du Euskal Herriko txapelduna berriro, honek ere ez dakigu zenbat domina izango duen etxean. Bo, ez dut pentsatu nahi. Eta zenbat bidaia egin dituen, errelebotan ere getxoko taldea behitu. Ez dakit ondo beren borarik onena zein den, baina hortxe ez da hori, baina hurbil egongo da. Entrenatu berez, segurazki ja adin honetan eta velocista izan da, gimnazio asko egingo du, ur gutxiago, baina argi dago eta gainera euskal selekzioarekin eta lan egiten du pizkat uste dut. Egunen batean berarekin hitz egin behar du, orden ez bada, eta gero master mailan nagusi. Eta, bueno, eta froga azkar bat, eta bueno, bitxia ere bai, 50 metro bular, sortzia, final B honetan, Itziar Tardagilla 8. Kalean, Getxo, 7. Kalean, Ane Astiz, Anaitasuna. Hor dago, Ane. 6. Kalean, Ane Larios, Bidasoa, 21. 5. Kalean, Anari, Latierro, Fortuna. 4. Kalean, Ainara Loro, Fortuna. 3. Kalean, Saioa Amorrosta, Amorebieta Etxanoko igerilaria. 2. Kalean, Claudia Auget, Arenas, eta lehenengo kaletik, Maggi Arratibel, Ordiziakoa. Braza, Deiane. Bai. Zer gertatzen da estilo honekin, beti brazista son especiales, bai, diferentes, bai, bani, beti da nik hori entzun dut, bai, hori jatorrizkoa dela, horrela jaiotzen zarela, brazista zarela, zure aita brazista izan bada zu ere izango zara gero, eta egia da, askotan errepikatzen dela. Bueno, utz ezagun eta komentatuko dizut, denbora badago, hau oso azkarra da. Bai. Eta egia da, ala dela, baina gero eta gehiagotan ikusten ari naiz orain, geroago ikasten dutela, eta ona bazara, abila bazara teknikan, gero bihurtzen zarela brazista. Hori izan dugu Araban adibidez, Aron Mulbei edo Aitor Sastre. Domina jaso du gaur goizean, eta orain arte ez dugu ikusi brazan. Beraz, dena lortzen da teknikarekin eta... Bueno, aldez aurretik segurazki zehozer izan behar duzu zeurea, eh? Baina teknika errastasuna edozein estilo ikasteko. Baina nagusitan ere ikas daitekela ditxosezko braza hau. Eta gainera ematen du, edo beti pentsatzen dugu, errezena dela, no? Ba, jo ze nadar arraza, bai, estilo pelukeria esaten zena, jendea pentsatzen du gauza bera dela. Braza eta estilo pelukeria, luego, eta oso bueno, gogorra da. Te empiezan a contar los detalles, bai, de la patada, bai, el no sé eta, qué, eta gero lesioak direla, eta gaur egun patada aldatu eginda, eta lehen aldakarekin uste dut indarran diagoa egiten zela, orain belaunarekin, eta oso mingarria da, belaunetarako. Bueno, vamos con la final A. De 50 braza. Ahí tenemos a Ainhoa Gotxikoa de Mendizo, una infantil que se ha colado
en esta final. Naya Rodríguez, Galdakaokoa. Zazpigarren kaletik, seigarren kalean Ane Nieto, Anaitasuna. Gero bosgarren kalean Nekane de la Era, Martín Amorebieta, Etxanokoa. Eider Fuentes, Alejandre, laugarren kalean Santurtzikoa, hau ere, bueno, laurogeita laukoa. Hirugarren, hori da, esan duguna. Hirugarren kalean Amets Baranda, Getxo Igeriketa Bolue, Maialen Foruria, Gernika Kosnosaga, bigarren kalean. Eta lehenengo kalean Maider Meléndez, Getxo Igeriketa Bolue. Batxutan, adibidez kasu honetan, no? Ikusten dugu Eider Fuentes. Cuando Eider Fuentes ya había, llevaba unos años nadando, Ainhoa Gotxika no había ni nacido. Hori da, bihar, eh? Bihar hori dena Eiderre kontatuko digu. Gurekin etorriko da bihar, 1500 denean, eta beste salvame bat kontatuko digu. Badaukat gordeta galdetzeko. Salsa rosa tenemos mañana. Bai, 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 bai. Adiegon, eh? Ikusiko dugu. Final hau. Aquí igual no hacen tanto subacuático como en otras, en otros estilos. Pues no, no sé, seguro. Pregunto, beti, no... olako deskalifikazioak nik asko ikusten ditut bizkarrean. Pasatzen dutela muga. Mm-hmm. Baina... Recordamos, es como ayer dijimos, que hay unos banderines, ¿verdad? Y unos de ellos son los que delimitan el nado subacuático. O sea, al tirarse a la salida no pueden traspasar la línea que delimitan esos banderines. Por debajo del agua, tienen que salir antes. Hori da. Beitu, Eider irabazle. Eider Fuentes, hori da. Beste Euskal Herriko txapelketa bat etxera eramango du. Bigarrena Nekane de la Era eta hirugarrena Maider Meléndez. Hori da. Brazarekin ere, bular estiloarekin ikusten dugu batzuk asko ateratzen direla uretatik, beste batzuk bajuago, baina horrek ez du markatzen gero irabaztea edo ez irabaztea. Uh-huh. Asiko da 50 braza bular masculino, final B. Mikel Domínguez, Judith Mendi, 8. kalean. 7. kalean Aitor Tatiegi, Aloñamendi Kirol Elkartea. 6. kalean Javier Aguilar, gurekin Anaitasuna. Lehen orain dela gutxi gurekin egon dena, hori da. 5. kalean Asier Carrasco, Bidasoa 21. 4. kalean Aritz Najera, Judizmendiko igerilaria. 3. kalean Txomin Rodríguez, Zarautz Balea. 2. kalean Alex Márquez, Zadorra. Ateratzen ari da posposik, Alex. Jona Cook, Zarautz Balea, lehenengo kaletik. Uste dut Alex Márquez Zadorrakoa hasi zela igeriketan, gero futbolaria izan da eta berriro hemen daukagu. Eta bueno, maila ona, ezta? Bai. Final batean sartu da eta hor dago. Altua da hondia, gorputza. Eta bueno. Ikusiko dugu zer egiten duen. Bai, eta Zadorrako bat ikustea horrelako final batean, nire kasuan behintzat posten naiz. Dai. Beste gutxiagotan ikusten ditugu klubak, ikustea hori da, atxo, finaletan. Aipatu genuena, ez da, 42 klub daude, pues bueno. Hori da. Bolita da klub guztietatik igerilariak ikustea bai, finaletan. Honetan ere oñatiar bat kolatu da. Hori ere postekoa. Uh-huh. Aloña Mendikoa. Bai. Eta Aritz Najera izan da serie, bueno, final B hau irabazi duena. Txomin Rodríguez bigarrena eta Asier Carrasco bidasoakoa 3. Postuan geratu da. Orain final A ikusiko dugu. Eta final honetan Iru infantil, Deiane.
final honetan. Zortzigarren kalean Iñigo Pérez, Fortuna. Zazpigarren kalean Iker Bañuelos, Judith Mendi. Seigarren kalean Pablo Zubillaga, Anaitasuna. Seigarren kalean Jonander Antolin, Bilbao. Ekaitz López, laugarren kalean Amaiakoa. Beñato Jarzabal, Getxo. Bigarren kalean Xavier Nanclares, Judith Mendi. Eta lehenengo kalean Iñigo Ochoa, Arenas. Bai, hemen ere Espainian adibidez infantiletan ikusten diren igerilariak ikusten ditugu, Xabin Anclares eta Pablo Zubillaga, horiek beti biltzen dira leian brazista hutsak eta beti ikusten ditugu Espainia mailan eta infantilak dira. Xabin Anclares atxo domina bat lortu zuen. Absolutuetan, bai, hori da. Absolutuetan. Eta uretan sartzen den bakoitzean Arabako markak bai, ere. Bai. A ber zer egiten duen. Bai. Adinako marka. Bai. Arabako adinako marka. Hori da. Xabi Nanclaresen aitona Juanjo Nanclares izan zen, duela ja urteak utzi gintu dena eta ezaguna Gasteizen, zinegotzia ere izan zen eta familia guztia igeriketa munduan ibili da beti, igerilariak bere aita eta bere izteba guztiak. Eta braza izan da txikitatik bere estiloa eta ematen du egiten du. Oso indartsua da. Mira, Pablo Zubillaga lehenengo postuan, baina ez dakite ora gertzen den denbora, ez da benetazkoa. Ez da hori izango zen. Bai. Oker. Oker egon behar da, zer gertatu da, bai. 17 segundu 50 metro. Bai, Pablo oso ona da, baina beste segurazki pasearena da. Lehenengo 25 metrokoa edo holako zerbait. Bueno, hasiko gara 100 metro bizkar. Beste froga bat, ja daukagu denetarik, ikusi dugu tximeleta, bularra, libre eta falta zaiguna bizkarra, hemen daukagu, neskak. Hori da. Aitana García de Albeniz 8. kalean, Judimendikoa, 7. kalean Ane Madina, Aloña Mendi, Jone Otazua 6. kalean, Gernika Kosnuagakoa, 5. kalean María Ruiz, Anaitasuna, 4. kalean María Barruso, Fortuna, 3. kalean Elene Oyarzabal, Eibar Egiresan, 2. kalean Ane Iturrioz Ordizia, eta lehenengo kalean Natalia Carballo, Pamplona taldekoa. Prest daude, uretan sartzeko. Armaietan oiuak, igual norbaitek zeozer lortu nahi du eta atzera zeozer gertatu da eta bai. Ba, zeriak azteko, esan behar da ere bai protokolo bat jarraitu behar dela. Paiak dira normalean protokolo hori ez da, kontrolatzen dutenak. Eta kasu honetan agian igerilariak igo dira lehen, no? Orduan bai. Berriro hasi behar baino lehenago, no? Bai. Si. Ez badute jarraitzen epaien aginduak, pues orduan hasi behar da berriro eta den atzera eta berriro hasten da protokoloa. Hori da. Ez da erresa eta gainera urduri zaudenean batzutan ez duzu entzuten, bai. Bai, hala da. Baina bueno, ikusiko dugu zer gertatzen den froga honetan. Hortxe ere lehen aipatu ditugu igerilari gazteak, ezta? Alebinen bat kolatu dela eta baina zaharrak eta ez entzu despektiboa, niri zaharra adjektiboa asko gustatzen zait, asko. Eta gaztelania zare gehiago, viejo gustatzen zait. Anciano, tercera edad, eta holako gauzak, bueno, ez dira nire gustukoak. Orduan, nadadores viejos, experimentados y que da gusto verles, ba ditugu Mikel Bildosola,
Zigor Dia, Ander Sánchez, Eider Fuentes, guztiak larogeiko hamarkadakoak, eta, bueno, gustua da ikustea. Eta bihar, sorte pizka batekin, Richard Oribe ikusiko dugu, berrogeita malaukoa, igeriketa adaptatuan, eta, bueno, hie badira ja berrogeita bost urte. Eta, bueno, ba, hortxe dago. Adin guztietarako badago, ura hor egoten da. Que encima hablamos de nadadores viejos, a los cuales sacamos unos cuantos años nosotros, ¿eh? Bye. O sea, que también somos experimentados en ese sentido. Bueno, ikusten ari gara María Barruso, Fortunakoa, lehenengo postuan geratu dena, bat bederatzi oso denboraldi ona, bat bederatzi laro gaita amalau. Eta orain hasiko da, A finala. Hemen atxo ikusi genuen, bueno, hasiko gara hori da. Maria Casillas Getxokoa, zazpigarren kalean Elene Larrinaga, Amorebieta Etxano, zeigarren kalean Nora Segurola, Bidasoa Geita Bat, bosgarren kalean Usue Alba, Zuzmendikoa, laugarren kalean Maialen Zuldupe, Izarraitz, hirugarren kalean Leire Martin, Burutzaldea. Bigarren kalean Sara Antzontegi, Las Norias. Eta lehenengo kalean Sofia Ripa, Amaiakoa. Hor daude guztiak. Hemen daukagu bosgarren kalean Usue Alba. 200 metroko irabazlea, naiz eta infantilla izan. Ikusiko dugu gaur zer gertatzen den. Bai, Arabako errekor absolutuak uste dut apurtzen ari dela ja, eta urbiltzen ari da pillo, hobeto jakingo duzu, bai, adin horretan. Baina gutxi ure, barru ikusiko dugu, ez da? Bai. Lortu ez badu, gutxi bai, barru. Hori da. Hor ikusten dugu konzentrazioa, seriotasuna beti ikusten da hor, eta gehienak guretara begira. Hortxe leia egiten diozu urari, azken finean urarekin jokatu behar duzu, ezta? Eta horre egoten zara, beti askotan imaginatzen du zertan pentsatzen ari diren, ezta? Batzuek esaten dute abesti bat dutela buruan. Beste batzuek hori bere gauzetan, baina ez dute esaten zer. Betutxanoak hori ere mundu bat da, eh? Bai, bada, moda. Horretan ere aukerarik ez dago, bainata, baino jantzia, eta txanoa, eta betorrekoak. Badaude oso, bueno, ohitura ona daukate haien artean, eta batxutan pues, aldatzen dituzte txanoak, pues, un recuerdo, no? Y luego en los entrenamientos ves que la gente está entrenando con los gorros de otros clubes porque se los han cambiado, porque... Dai, eso bueno, polita. Es el... La camiseta de los futbolistas o no sé, ¿no? Aquí se cambian el gorro. Hordale. Hemen oso ondo ikusten da, lehen esan duguna, lo del subacuático. Bai. Hordale. Final hauek nahiko orekatuak dira, eh? Bai, eunekoetan eta finaletan ja, bai, oso orekatu dago dena. Hori, esaten da zein den adinik onena igeri egiteko, ezta? Adituek esaten dute mutilak bere adin onena badela 20tik 25era. Eta justu bada, igeriketa askotan uzten duzunean, baina aguantatzen dutenak edo ja mundialetan, olimpiadetan ikusten diren adinak hori da. Eta nesketan bada, 18tik 22ra, hori esaten dute adituek, gero denetik dago, claro, eta bakoitza baina, dauka... bai, batez bestekoa, teoria, fisiologikoki, hori da adinik onena, edo zeure sasoian egoteko igeriketan. Eitu laugarren kaletik, Maialen Zuldupe, Argi, Usue Alba bigarrena, eta Nora Segurola hirugarrena. Horrela eratun dira. Hor ikusten dugu hori, neska askok mutilak ere bai, baina bi txano jazten dituztela, ilea dela eta esateratzeko eta mantentzeko ondo. Eta gainera, klaro,
Hay que sujetarse bien las gafas, orida. Porque eso también es... Orida, ikusi ditugu, proba luzeak ere, mila eta bosteunekoak, eta betaurrekoak lepoan, eta pena ematen du. Bakoitza dauka bere trukillo, no? Bai, modu desberdinak daude jasteko, bai. A ver, 100 metro bizkar, gaizka seko, Judimendi, Calle 8, Adura, Basola, Amaia... Calle 7, Kepa Aldekoa, Segarren Kalean, Aloña Mendi, Bosgarren Kalean, Fermín Zugasti, Anaitasuna, Calle número 4, Javier Albizu, Zadorra, Calle número 3, Gonzalo Vázquez, Tenis Pamplona, Calle 2, Mikel Goñi, Anaitasunakoa, eta lehenengo kalean, Mikel Arrue, Judith Mendi, otro que ha nadado el 800. Aquí dándolo bai, todo. Eta aurreko astean, Arabako txapelketan bai. Lortu egin zituen, bere bizitzako lehenengo minimak, Espainiara joateko, 1500 proban, eta 200 bizkar, oso pozik zegoen, eta oso pozik zegoen kluba bai, ere, berarekin. Bai, beste bat. Oso mutil jatorra. Javier Albizuk ere etzeukan, eta aurreko Arabako txapelketan lortu egin zuen ehun bizkarrena. Zadorrakoa, Javier Albizuk. Bai. Hor daude. Bueno, sorte hon gazte. Eta hori, adituek ere esaten didate, naiz eta adinik onena, hori, esan dugu, ez da, 18tik, 25era, eta hor mugitzea, tristea da, oso gutxik aguantatzen dutela, ikasketak direla eta batez ere, adino horretar arte. Bueno, pena, iruditzen zait gero badago master bidea, ezta? Baina lehen igual gehiago aguantatzen zen, baina gaur eguia, batxillerren, minimak bezala igeriketan, ba, nota lortu behar da, ez daki non sartzeko, ez daki zer, horrela gelditu egiten zara pizkati igeriketan, eta gero jaztuzu gogorik berriro izugarrizko impultsoa egiteko, ezta? Eta adina horregatik ere igeriketan jeisten ari da, adina hasteko, fuerte entrenatzeko, eta bukatzeko ere. Bueno, eltzen ari dira, eta hiru kale elkarrekin, eta justo, bueno, laugarren kale... Albizu lehenengoa. Bai, Albizu lehenengoa, bigarrena, hirugarren kalekoa edo bosgarren kalekoa, horrela, eta hiru. Hirugarren kalekoa, Gonzalo Vázquez eta Fermín Zugasti, hirugarren postuan geratu da. Bai, bosgarren kalekoa. Javi Albizu betidanik izan da ere bizkare gerilaria. Espainiara joaten da denbora estilo horretan. Bueno, en la final, Alejandro Rodríguez por la calle 8 de la Maya, Ciudad Deportiva, Xavier Aguilar, Bidasoa 21, número 7, calle número 6, Eneko Barriola, Tolosaldea, Calle 5, John Mujica, Bidasoa 20 bat. Calle número 4, John Osa. Eibar Igerixan. Calle número 3, Jorge Gil. Getxo Igeriketa. Bigarren kalean, Eneko Garmendia, Tolosaldea, eta lehenengo kalean, Marco Simón, Arenas. Bai, hortxe ere veterano bat daukagu, beti kolatzen dena Jon Mujika, 25 urte dituena, Bidasoakoa, bueno, bi. Osei gerilari ona, oi, barkatu bai, eta maiakoa ere Alejandro Rodríguez, bai. Eta gero Jon Osa, bueno, zugarrezko txapelketa egiten ari da, ez dakitatzo, zenbat podiumetan igo zen. Oso ondo dabil. Ikusten ari naiz, justo gaur goizean, izan da, minutu baino gutxiago egin duen bakarra. Deitu. Jon Osa. Minutu hori. Hor ikusten da.
Ez da ohikoa, Espainiara joaten direnentzat marka honak egitea txapelketa honetan, Espainiarako prestatzen ari delako eta gehienak doblatzen, ez da gaur Javirekin komentatu dugu doblatzearena, bueno, harritu naiz, beraie ja, doblatzen dute egunero, baina bueno, normalean da, hori askoz metro gehiago egiten dituzula data hauetan. Baina jo nosarena... Deiane, igual, doblatu tenemos que decir que es doblar es entrenar doblar, a la mañana y entrenar a la tarde. Eta Jonosaren kasuan, bai, suposatzen da, doblatzen ibiliko dela, ez dakigu, igual gelditu egiten da pizkat, baina proba guztietan hain ondo ibiltzea, agian saiatzen ari da probatzen ondo Espainiarako proba prestatzen primeran, eta bideratu du txapelketa hau ere, gero ja bakoitzak eta bere entrenatzailearekin nola antolatzen duen proba bat, baina egia da, harrigarria izaten dela txapelketa hau berarentzat. Bueno, aquí John Mujica le ha ganado a Jonosa. Uh-huh. Aquí parece que la veteranía ha sido, ¿eh? John Mujica a la mañana se ha reservado bastante ya, bien, ¿eh? La experiencia es un grado. Eso es, para llegar a la tarde y darlo todo, tener ahí en la recámara que sacar y poder hacer un 58-92 que le da el oro en estos campeonatos de Euskal Herria. Jonosa, bere denbora hobetu du. Eta hirugarren postuan Eneko Garmendia ere minutu bat baino gutxiago. Hirugarren postuan geratu da. Eta orain 400 estilos. Aquí tenemos a valientes. Bai, dudarik gabe. Las chicas. Aquí hay que decir que no hay final A y final B. Última que ya serie. Tienen suficiente ya con lo que tienen. Entonces nadan una serie a la mañana y la serie más rápida con los mejores tiempos se nada a la tarde. Entonces aquí tenemos en la calle 7 a Nagore Saliegi del Fortuna, calle 6 a Itxaso Alonso del Getxo, calle 5 Paula Valen, Amaya, laugarren kalean Ainara Etxebeste, Bidasoa, hirugarren kalean Usue Paredes, Santurtzi, Mayalen Navaridas, Bidasoa Gaitabat, por la calle 2 y por la calle 1, Ainhoa Larrarte, Bidasoa Gaitabat. ...400 estilos, recordamos... recuérdanos el orden, Deiane... ...400 estilos, empiezan con... Mariposa. Ah, mariposa espalda braza crawl. Bai, barkatu, dutu lehatu. Mariposa espalda braza crawl. Se empieza con mariposa, con mariposa, la más fuerte. Eso horrela ya dena usten duzu hor, eta gero, geratzen zaizuna ya. Hori da, atxo itxegin genuen horretas, ¿no? Que los bracistas se dice que tienen cierta ventaja, porque es el tercer estilo a nadar, y cuando la gente ya empieza a desfallecer un poquito, llega a su estilo, ¿no? Y ellos son los que aprovechan para... Pues para recortar o aumentar bai, la ventaja. Hori da, bai, bai. Uh-huh. Gero erreleboak direnean, naiz eta estilo izan, desberdin izaten da, lehenengoa bizkarra delako, logikoa da. Lehenengoa atera behar da betik eta beste guztiak ja goitik ateratzen dira. Baina bai, banakakoan, lehenengoa ba, gogorrena segurazki, ez? Tximeleta. Eta bueno, bai, batzuek esaten dute hori, hau probarik gogorrena badela igeriketan. Fondoa, ba, 1500, 1800, badira, baina krola da, eta kudeatzen, entrenamenduetan eta fondista basara, ba, hori lan egiten, lantzen duzu, ezta? Baina honetan, ondo ibili behar zara lau estilotan, gainera izan behar duzu indarra, ez da 200 bat, badea 400, duan, bai, batzuentzat, probari gogorrena. Bai, ezta, bueno, normala da, baitu. Gainera 50 piscina batean, beti esaten dugu hori, eh? Bai, beti, las bai, piscinas bai. De 50 no es lo mismo que las de 25, pero bueno. Ahí estamos. Uh-huh. Y lo que dices de los fondistas. Y bueno, aprovechando un poco esto, voy a recordar que tenemos una travesía el día 21 de julio que organizamos en el pantano de Ullíbar y Gamboa, aquí en Álava, el Club Natación Judith Mendi, que hay diferentes distancias que se pueden nadar. Hay una popular de 750 metros, que también... Participan infantiles, para natación adaptada. El entorno es maravilloso, como podéis ver. Y luego tenemos una
una categoría Master, Seniors Master, de 2.500 metros, en la cual ya comenté ayer un poquito, pues que bueno, parece que como estos años atrás va a haber movimiento a nivel internacional. Tenemos una serie de participantes, pues bueno, que vienen desde bastante lejos y que siempre dan su puntillo a esta prueba, pues en el sentido de que es un poco un nivel bastante bastante bueno y que ahí estarán el día 21 de julio, recordemos, domingo, Pantano, embalse Ibargamboa y travesía para todos. Y hablando de internacionales, nos han pasado un listado de países desde los cuales están siguiendo este campeonato a través de streaming y nos están escuchando a nosotros. Qué pani flipatu egin dut. Mapa batean erakutsi digute nondik ikusten gaituzten eta zein este zeina. Bueno, es hori da, bitxia da, ¿no? Así era, bueno, bada batzu bagenekien, pues familia dugulako kanpoan. Familia hortik dago eta bueno, hemen ez daudenez, pues ordenagailu baten aurrean daude orain txapelketa hau ikusten, batez ere, pues bueno, badakigu Irlandan daudela gu entzuten, Argentinan ere bai, Estatu Batuetan ikusi ditugu batzuk, baina beste batzuk bitxiagoak dira. Bueno, kasu batean Tailandiatik ikusi dugu bai. Konexio bat, eta hori badakigu nortzu bai, badakigu. Omen diren, ez da, pues, bai. Igeriketako familia bai, eta Baiara Barra. Hor daude oporretan eta pues, hemen egon beharko dira. Bai, barbeito tarra. Baina bueno, hori da. Eta seguraski, pues bueno, noizbenka mobilarekin edo ikusten ari dira nola doan hau. Baina gero, pues beste aldetik, Kolombia, Venezuela, Noruega, Japón, Frantzia, no? Hortik ikusi dugu konektatu egin direla txapelketa hau jarraitzeko eta bueno, posten naiz eta hemendik agur bero bat bidaltzen bai, diegu. Bai, bai, eskerrik asko entzuteagatik eta ikusteagatik. Oh, ja, bai, diegu, baina kepa, aipatu duzu harrigarriena? Bai. Hori da. Hong Kongena, ezta? En Hong Kong. Hai alguien en Hong Kong. Interesatuta dagoena gurekin edo gure txapelketarekin. Una persona que está siguiéndonos en Hong Kong con mucho interés. Bai, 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 bai. Y bueno, un saludo desde aquí. Un saludo, bai, familiari ere. No sabemos ni qué hora tienen ahora, ni nada de egia nada. Egia da hori, bueno. Aldi berean ikusiko dute. Hori ere beste kontutxo bat da, edo... Euskalo. Ze, bueno. Teorian, konexio zuzenak dira, ez da, gero ikusten dutela YouTube-en, ez da? Bueno, gogorarazi behar dugu, gero YouTube-en ikus daitekela dena. Orida. Baina, parte, zuzenean ikustea, ez dakit ordutegiarekin. Nik Japonia badakit, amala bordukoa, bueno, ja, ez dakit, gauzak hasten dira. Baina, harrigarria. Eltzen ari da, ja, amaitzen ari da efroga hau. Eta, Ainara Etxebeste, Bidasoakoa. Nahiko argi, geratu da lehenengo postuan. 5 minutu 8 segundu, hor ikusten ari gara Ainara. Nekatuta, normala. Bai, bai. Bigarren postuan Paula Balen. Amaia Ciudad eta hirugarren postuan Usue Paredes. Santurtzikoa. Ikusten ari gara nola geratzen diren, igerilari guztiak hor heltzen direnean, ezta? Nekatuta eta... Bai, bai, bai. Izugarrizko meritua, Kepa, izugarrizko meritua. Ahí vemos que han mejorado sus tiempos respecto a los que tenían esta mañana. Por eso se ve el código de colores rojo, azul y transparente, ¿no? Uh-huh. Entonces, pues bueno, cuando aparecen así es porque han mejorado los tiempos que, bueno, que traían, ¿no? Incluso... El azul es que entran dentro de los tiempos que tenían y el rojo, pues bueno, que han sido un pelín peores. Vamos a ver ahora la final de 400 metros estilos masculinos en la calle número 9, Ina Nilkai, Bidasoa Gaitabat, Sortzigarren Kalean, Borja Rodrigo, Santurtzi, Zazpigarren Kalean, Unaia Arrua Barrena, Bidasoa Gaitabat, Sigor Díaz, Getxo Igeriketa Bulue, Aitor Sastre, Menditxokoa,
Bosgarren kalean, Ekaitz López, Amaia, Ciudad Deportiva. Hirugarren kalean, Jon Alonso, Getxo Igeriketa Bolue. Bigarren kalean, Mikel Goikoetxea, Amaia, Ciudad Deportiva. Eta lehenengo kalean, Ander Zabalo, Iregua, Villamediana. Eta zero kaletik, Iker Agustin, Santurtzikoa. Hori da. Igerilari gogorrak honetan. Aitor Sastre badugu hor Espainiako dominaduna eta Araban eta Euskadi ja bere izena ikusten dugu 2002koa oraindik, baina segurazki izen hori entzungo dugu Euskadiko Igeriketan. Eta Espainiakoan. Bueno, hau izango da azken froga, sari banaketa egin baino lehen. Aipatu nahi dut hori, Aitorrena estilo askotan ere bera hasi zen edo beti ikusten genuen bai Espainiako dominak eta bizkar estiloan egiten, baina berdin zaio benetan. Aurten bularra egiten ikasi du, olako proba gogorretan ere nagusitu egiten da, bai teknikoki eta bai fisiologikoki, adituek beti, esaten dut, ez nik, noski, oso prestu dagoela, suposatzen dut burua ere bai, ez dut gehiegi ezagutzen, baina argi dago txikitatik eta ikuskizuna izan dela bera ikustea, bere estiloa eta beituen naiz okertu. Hortxe dago. 2002ko gazte bat oraindik, junior lehenengo urtea. Ta bueno, oso polita da bere, oso fina, indarra dauka baina oso fina da Igerian. Errekor absolutoak ere apurtzen ja bere adinarekin eta Arabakoak. Bai, Euskadin ere horari da. Adinako markarik onena gapurtzen eta ez dakigu ze etorkizun izango duen, baina bidean badago. Bai, gero bai. Bizitzak ez dizu esat ez dakizu, ezta? Bai ikasketak bai. Edo bai nekatzen sarelako edo auskalo, baina bai. Gaur egun esan dezakegu bidean dagoela. Euskadikoen artean bera bada bat. Eta ikusten ari garenez, orain nagusituko da bizkarzalea denez, bai. Orain alde egingo du segurazki. Proba hau ere oso polita da, gaur ez dugu ikusiko, Aitorrek bakarrik egingo duelako, ezta? Baina beste kasu batzuetan oso polita da, lehen aipatu duguna, ezta? Estiloen arabera berriro hurbildu egiten dira, gero bai. gero distantziak edo aldentzen dira. Ja, bueno, gaur segurazki ez dugu ikusiko, lehen brazan ere igual gehiago hurbiltzen zirelako, baina gaur ere bera brazan oso ondo ibiltzen da. Hori esaten dugunean Aitor. Zer den Aitor ondo ibiltzen da bai azkarretan eta bai fondoan, ezta? Baina zer da fondista edo velocista izatea, ezta? Batzuek esaten dute ez dela jaiotzen, badela geroko lan aerobikoa eta intentsitatea lantzen baduzu, ez dakit, nago seguru. Baina bai esaten dute urteak bete ahala zure kondizio fisikoak eta tekniko horiek markatzen dutela zer izango duzun, ezta? Eta esaten da nola aguantatu fondista, ezta, bizitzan, batzuentzat okerrena da entrenamendua. Esaten da fondisten entrenamendua velozistena baino askoz gogorragoa dela. Metroak egin behar dituztelako. Fondistek gero urteak bete ahala gimnasio gehiago egin dezakete eta pizkat lasaiago ibili entrenamenduetan, ezta? Eta velozista mantentzea hor urteak bete ahala arazoa izaten da antsietatea. Proba hoiek askoz gogorragoak dira buruari begira. Da momentuko kontua intentsitatea eta hori da kudeatu behar dena velozista bazara, antsietatea. Claro, gainera hitz egiten ari gara entrenamenduei buruz, baina ez dugu esan egunero egiten dutela, normalean gutxienez ordu bat eta erdi egiten dute gehienak edo guztiek, no? Osea ura. Ura edo gimnasioa edo bai entrenamendua. Egunero, bai. Bai. Daukate entrenamendua, oso gogorra da kirola hau, arlo horretan, baina bueno, horrelakoa da. Bai. Osea, Hemen ikusten dugu hori, Araban ohituta gaude Aitor bakarrik igeri egiten, horrelako distantziekin, baina Euskadin ere gaur ikusten ari gara.
gauza bera. Eta lehen aipatu duguna, junior mailan, baina lehenengo urtea, urtekoa, hori da. Eta hemen daukagu final A, irabazten ari da, eta nahiko distantzia... Bai, ez dakit bere denbora, ez dakit igual esango den berak nahi duena, baina argi dago nagusi bukatuko duela. Bai, bai. Eta ematen du paseo bat dela. Ez dakite Euskal Herriko errekorra den edo orain kantatuko digute. Berak badauka Arabako errekorra, absolutoa, proba honetan, baina orain begiratu behar da ea Euskal Herri mailan ere lortu duen. Ikusiko dugu. Bigarren postuan. Ez dut harrapatu, ez digute jarri edo... Bai, ez digute jarri, gero ikusiko dugu dominak banatzen direnean. Bai. Bueno, eta hau izan da, azken froga individual, no? Bai, banakakoa, bai. Banakakoa. Orduan orain sari banaketa izango da, eta horrela ere, da izango dugu atxeden txiki bat, igerilari hauek deskantzatzeko arnaz hartzeko, hori da. Luego vienen los relevos dentro de 10 minutillos aproximadamente y así ya tienen todos tiempo para reponer un poco fuerzas, descansar, animarse entre ellos y darle este último empujón a lo que nos queda de la cuarta jornada del día de hoy. Los relevos son 4x200 libre, no son relevos cortos, son... Bai. Relevos de... Erreleborik luzena, beste guztiak badira lau bider berrogeita mar estilo askotan, edo rau berrogeita mar estilo, eta lau bider eun, baina hau luzena da. Luzena da, orduan. Bai, eta egerilari batzuentzat pentsatu, goizean egin dutela igeri, arratsaldean errepikatu dutela finaletan, eta orain erreleboetan hartuko dutela parte, beraz, meritua. Hori da. Eta gu ere, atxeden txike bat harteko dugu, orduan horretarako ikusiko duzue iragarki batzu. Un poquito de publicidad. Como dicen los expertos. Bizitzan gerta dakizukeen onenetarikoa da. Emakumezkoen kirola? Bai, nahi dut. Vital Fundazioa, kirolean ere berdintasunaren alde. Sentir la calidez, disfrutar de las texturas, recrearse en el diseño, vivir tu hogar, forma parte de ti. Grupo Jorge Fernández,
da forma a tu hogar. Bueno, hemen gaude berriro, orain zai banaketarekin hasiko gara. Arratsaldeko finalak ja ospatu dira, gehienak. Bai. Orduan badauzkagu ja txapeldunak, aurtengo txapeldunak. Eta laister hasiko da zari banaketa zeremonia edo. Esto. Lehen esan dugunez, gaur goizean banatu ditugu atxoko batzuk. Eta orain hasiko nahi, hasiko da 800 hasiko da 800 libre femenino. Y tenemos en tercer lugar Garasi Bengoetxea, Gernika, segundo lugar Paula Nieto. Vai. Anaitasuna eta Euskal Herriko txapelduna Leire Antoñanzas, lagun Barañain. Esta es la categoría junior, estamos viendo ahí 16-17 años. En la entrega de medallas estamos viendo a John Mulvey, presidente de la Federación Alavesa. Y las Jotas, solo habrá dos. Masculino y dos maricas. Y aquí tenemos a Borja Casas del Judizmendi y Mikel Arrue del Judizmendi. Hace pleno el Judizmendi en el 800 libres masculino junior. Bai, gure fondistak. Uh-huh. Posposik. Bai, os daude. Eta orain. Bakarrik bi izan ditugu, ematen du junior gehiago ez direla animatu parte hartzeko proba zail honetan, baina merezita, dudarik gabe. Hori da. Orain egingo dugu. Absolutoa, anezkena falta zaigo bat datu. Bai, neskak, 800 metro, absolutu. Hirugarren postuan Natalia Paraíso, Las Norias, bigarren postuan Salma Nuinu, Las Norias ere bai, eta lehenengo postuan Amaia Iriarte. Amaia, Ciudad Deportivakoa. Aquí tenemos Eduardo Aristi también está entregando las medallas, presidente del Club Natación Judizmendi. Bai, John Mulvey, Arabako Igeriketa Federazioko presidentea, eta Maribel Rodríguez ere banatzen ari da, eta bera da Euskadiko Igeriketa Federazioko bokala, bokal bat. Orain banatuko dira 800 libre femenino. Femenino es el que hemos visto ahora. Masculino absoluto toca. Aquí es lo que hemos dicho antes, ¿no? Iregua Villamediana se lleva Irura pleno. Hugo Rodríguez Senosiaín. Víctor Navas del Blanco. Segundo puesto, y Ander Zabalo Echaniz, primer puesto, 2001, 2002, 2002. Hirurak juniorrak, ¿sí? Eta absolutuaren domina jasotzen. Tres juniors que se llevan las tres medallas del campeonato absoluto en la prueba de 800 metros libres.
A estos les veremos más años por aquí, seguramente. Bai. Bai, bai, oso gazteak dira, oraindik eta ondo ibiltzen dira. 200 metros tximeleta más femenino. Vamos a ver. Aquí tenemos a las tres ganadoras. Maggi Barriola, Tolosaldea, Coa, Lide Market, Atlético San Sebastián, eta Ainhoa Martín, Muruntzaldea. Bronce, plata, eta urrea. Euskal Herriko txapelketan. 200 metros mariposa, 16 años. Asko gustatzen zait hor irurak igotzen direnean lehenengo podionera argazki egiteko. Oso profesionala. Hori da. Doscientos metros mariposa, masculino, Julen Amedo, Judith Mendi, tercer puesto, Baricoitz García, Bidasoa, Las Norias, Julián González, eta Garikoitz García, Bidasoakoa, lehenengo postuan. 200 metros mariposa, 17, 18 años. Ahí vemos a Julen, que ha nadado a la mañana y a la tarde, el 200 mariposa. Bai. Eta Garikoitz, txikitatik ikusten dugun igerilari fondista bat, bai. Hor daude hirurak. Pospozik, normala da. Orain 200 metros mariposa femenino absoluto. Del Tolosaldea, Maggi Barriola, tercer puesto. Del Atlético San Sebastián, Lide Market, segunda posición. Y de Muruntzaldea, Ainhoa Martín Fernández. Euskal Herriko Udako Absolutu Txapelketa 2019 urtean. Vemos que Maggi Barriola es junior, repite. Bueno, las tres son junior, entonces es el mismo podium para junior y para absoluto. Bai, hori da, errepikatu egingo da. Doble premio por el mismo, por la misma prueba. La misma foto repetida. Y ahora no se han subido las tres arriba, habrán dicho, bueno, con una vez ya vale. Que ya tenemos la foto antes. 200 mariposa absoluto. En la categoría masculino, Juan Martínez, del Club Natación Pamplona, tercera posición. En segundo lugar ha quedado Aritz Aguilar, del Bidasoa 21. Y en primer lugar, Joel Pampín Domingo, Getxo Igeriketa Bolue. Aquí vemos a los campeones. Hortxe daude, argazkilariari begira. Gure argazkilaria Mikel Jimenez, bada Ander Jimenezen aita, orain gurekin egon dena, elkarrizketatua, familia guztia ere hor sartuta kolaboratzen. Ahora acuden las medallistas de la prueba 100 metros libre femenino. En primer lugar las junior, Paula Aparicio, Chantrea, tercer puesto, segunda posición para Irati Arzayus, Tolosaldea, y primer lugar para Araitz Zunzunegi, Amorebieta Etxano. Ahí tenemos a las tres chicas de 16, 17 años, dispuestas a recoger las preseas. Aquí no repite ninguna, mira. En 100 libre las veteranas, o las viejas, como... no se han dejado intimidar por la juventud, que viene apretando fuerte.
En tercer lugar ha quedado Mayalen Saez, Bidasoa 21. Segunda posición, Alicia Tirados. No, perdón, estamos. Ahora vienen los chicos. Vienen los chicos. El Junior. Y aquí los tenemos: Javier Camba, Santurchi, Alain Ratón, Galdacao, eta Aritz Elizalde, Anaitasuna. Bronce, plata y oro respectivamente. Que ya les gustaría a ellos también que fuera así las medallas, ¿verdad? Uh-huh. Aquí, bueno. A la daba ahí. Como el color coincide, pero el metal. Pero bueno, al final keinua da batez ere, se jasotzen duzun. Hori igotzean. La ilusión también es algo que Mayalen Saez, Bidasoa, Alicia Tirados, Bilbao, eta Amaia Zendoya, Bidasoa 21. Son las ganadoras del 100, de la prueba 100 libres femenino en la categoría absoluta. Bai, oro 23, 22 urteko neskak, ja, bere adinarekin eta hortxe txapeldunak. Hauek argazki batzuk dauzkatea hor. Bai, izango dute. Eta apalean ere hainbeste domina eta trofeoak pisua ere izango dute, etxeko armairuan edo apalean. Seguro. Eta 1 metro libre masculino, absolutu mailan, Jaran Padilla, 3. Postuan, Judith Mendikoa, Aritz Elizalde, Anaitasuna. Eta lehenengo postuan, zuri gustatzen zaizuna, Deiane? Bai. Gure Mikel. Hor dago. Esan didate nahiko berritxu dela, beraz espero dut egunen baten gurekin hitz egitea, eta segurazki gauza pilo bat izango du kontatzeko aventurillak bariaz. Hor dago, gogoratu, Mikel Bildosola, munduko txapelduna, master txapelketa batean, iaz ez du gogoratzen zefrogan. Europako errekorra ere uste dut. Ibiltzen da beti 50 libre, bueno, lako ondo, 50 libre eta 100 libretan. Tximeletan ere ez da biltzarto. Hola. Ahora el 50 braza femenino, Junior, Ane Nieto. Naya Rodríguez Galdakaokoa bigarren postuan eta Maialen Foruria Gernika Kosnuaga Igeriketa taldekoa. Posposik, hirurak. Ahora subirán los chicos. Categoría Junior, 50 braza. Tercera posición. Bidasoako Asier Carrasco. Bigarren postuan Aritz Najera Judith Mendikoa eta lehenengo postuan Ekaitz López Llamazares, Amaia Ciudad Deportivakoa. Ze serio jartzen diren, eh? Bai. Bueno, Aritz. Bueno, bai. Aritzek ezin izan du aguantatu. Esateagatik, gertatu zaigu. Hori da. Orain hurbilduko dira 50 metroko bular absolutu mailan neskak. Empatea, berdinketa egon da. Berdinketa. Atzo galdetu genuen, berda? Zer gertatzen da? Bai, atzo ere beste berdinketa bat egon zen, brontzea eta zilarrarekin orain bezala. Eta aipatu ziguten ez direla dominak errepikatzen. Uh-huh. Eta bai horretan lortu egiten dute, baina gero
dominak izaten dira, ba, batek hartzen duela brontzea eta bestea zilarra. Eta beste laukera dago gero aldatzeko, urrengo gunean edo lortzeko. Maider eta Maialen. Maider Melendez, Getxo, Maialen Foruria, Gernika. Hirugarren postuan, empate. Bai, eta Eider Fuentes nagusitu. Maialen, veterana. Bai, Maialen Foruria izan da junior irabazi duena, junior Maian. No caben las cuatro en el primer posto. Nekane de la Era bigarren postuan eta Eider Fuentes Santutxikoa lehenengo postuan. 50 braza. Categoría absoluta, tercer puesto para Beñato Yarzábal, Getxo Igeriketa Bolue. Segunda posición, Jonander Antolín, Club Deportivo Bilbao. Eta lehenengo postuan Euskal Herriko txapelduna, Ekaitz López de Amazades, Amaia Ciudad Deportiva. A Ekaitz le hemos visto también hace nada en el podium. Bai. Aquí hay muchos campeones en la natación, hay mucho aquí campeón, se bai, reparte bai. Bien el trofeo, no es como en otros deportes que gana uno y el resto bai, le bai, miran bai. Al campeón. Aquí tenemos, sí que es cierto que en algunos campeonatos o algunos trofeos al final, ¿no? Después del reparto de premios hay un ganador absoluto, una ganadora, normalmente hay uno por categoría en chicos y chicas. Pero en este no es el caso, aquí todos ganan. Ahora vemos al 100 espalda, categoría junior, chicas, Sofía Ripa, Amaya, Leire Martín, Buruntzaldea, eta Maialen Zudupe, Izarraitz, hirugarren, bigarren eta lehenengo postuan. Junior Maian. Espaldistas. Hori da. Maialen no solo ha ganado el junior, sino se ha llevado también el absoluto. El absoluto. Con bastante, ha sacado un segundo a la segunda clasificada. Pero vamos con el junior masculino. En tercer lugar Jorge Gil, Getxo Igeriketa Boluekoa. Bigarren postuan Eneko Garmendia, Tolosaldea, eta lehenengo postuan Urrezko Domina eta Euskal Herriko txapelduna Jon Osa Azpiazu, Eibar Igerizan. Lo que has comentado antes, bai, bai, zelako asteburua daraman gure Jonek. No suelta el pez de peluche, ¿eh? No suelta el peluche y no suelta el podium. Ninguna de las dos cosas suelta. Sorionak berarentzat. Bai. Eta bueno, adi egon, ba, laizte de egongo da berriro bai bera, bai Eneko. El metro bizkar femenino, absolutu maian, hirugarren postuan, Nora Segurola, Bidasoa 21. Bigarren postuan Josue Alba, Judith Mendi. Nabaritzen da etxean dagoela Josue. Bai. Eta lehenengo postuan Urrezko Domina Euskal Herriko txapelduna absolutu mailan 2019an Maialen Zudupe Zabaleta. Izarraitz taldekoa. Eta amaitzeko 100 metro bizkar maskulino absolutu mailan hirugarren postuan Eneko Garmendia, Tolosaldea Usabal Igeri Kirol taldea, bigarren postuan Jon Osa Azpiazu Eibar Igerizan, eta lehenengo postuan Euskal Herriko txapelduna Jon Mujika Bikuña, Bidasoa 21. Eta berriro. Ezagunak ja podiumetan, asteburu honetan.
Begiratzen ari ginen, nongoa den Izarraitz taldea, ez da? Taldea, bai. Eta ikusi dugu Azpeitiakoak direla. Gipuzkoan talde... Bai, talde desente dago, bai, egia da. Daude, bai, bai, bai. Bai. Eta maia polita, guztiak... Bueno, gogorazten dizuegu ere bai, argazki guztiak, hor ikusten ari gara Mikel, el fotógrafo, haciendo pruebas para seguir con las fotos hoy y mañana y probablemente lunes, martes, miércoles podréis verlas todas en nuestra página web. Bai argazkiak, bai bideoak, un poco... Kalitatezkoa gainera. Bai, hori da. Y los también recordar que podéis seguir los resultados, no son en directo, pero casi casi, se suben con un retardo bastante corto, pero se pueden seguir todos los resultados, se pueden descargar. Bueno, el enlace está, aparece en la página web cnjudizmendi.com, buscando la noticia del campeonato. Está. Del campeonato. Y en estos días que vienen ahora seguiremos colgando toda la información para que todo el que quiera pueda acceder a ella. Eta gauza bera gertatzen da, hemen grabatutakoarekin, bai, ez da? Bai. Gure klubeko web horri aldean ikus daiteke geroago eta zehozer ikusi nahi badute. Eta nahi baduzue deskargatu eta gorde urte batzu barru deian eta ni ikusteko. Deiane, bai. Gure aurpegi politak ikusteko. Hori da. Bueno, vamos erreleboak badoaz. Hori da. 4x200 libre femenino. Vemos que sale en calle. Vemos que hay un par de bajas en esta serie. Por la calle 2, Tenis Pamplona, y lugar en calle a... Club Natación Pamplona, Seigarren Kalean Arenas, eta Zazpegarren Kalean Atlético San Sebastián. Bai, hori gerta daiteke, ba, igerilariren bat, ba, baja baldin bada, edo ondo sentitzen ez bada, ba, bueno, claro, hortxe lau izan behar dira, eta beti ez da betetzen, edo nekea, ere bai, lesioak, gaur adibidez jakin izan dut, mengo neska batek, tendinitia sortu duela egun hauetan, justu proban txapelketan bertan, eta ezin du igeri egin. Ba, olakoa ere erreleboan gertatu altzaizu, eta ezin duzu jarraitu. Dominak, laureon estiloko probaren dominak izango ditugu gero erreleboekin batera, ez ditugu banatu. Eta... Banatu, gero erreleboak amaitzen direnean. Bai, amaitzen direnean, banatu behar dira. Euren ikusitakoia laureun estilokoak. Gaur goizean ere egin diren erreleboak, lau bider 50 estilo. Goizeko amaieran eginda, eta ez dira banatu. Eta orain ikusten ari ganena. Beraz, bi errelebo, bi kategoriatan, eta laureun estilo ere bi kategoriatan, eta gizonezko eta emakumezkoetan. Errelebo hau ere nahiko bitxia da, ba, luzea denez igerilari bakoitzak egiten duena, pues, bueno, las distancias también pueden ser grandes. Bai, eta, no? Eta gero aldaketak ere bai, proban zehar. Entonces, bueno, vemos ahora que el Atlético San Sebastián está con cierta ventaja, bueno, y Pamplona, ¿no? Con cierta ventaja sobre Arenas y Tenis Pamplona. Pero bueno, son cuatro relevos de 200 metros, cada relevo son 2 minutos y pico y bueno, los 5 segundos que sacan ahora en esta posta pueden darle la vuelta en la siguiente y cosas así. Por lo tanto, es lo bonito de los relevos, ¿no? Ez dakizula nola bokatuko den, batez ere proba luzea bada. Bai, eta estiloetan ere gertatzen da. Hori, ez duko aipatu Euskadin ere, ez dakidakizun, CAR edo Centro de Alto Rendimiento existitu egin zela bere garaian. 80-ko hamarkadan, Izarran, Santurtzin eta Gasteizen egon zen, eta azkena, uste dut, 80-an sortu zela,
eta azken olako zentroa larogeita emeretzian bukatu zen. Este, kontu ekonomikoa ere zaila da mantentzea olako zentro bat, segurazki beste maila bat ere ikusiko genuke olako zentro bat egonda Euskal Herrian, baina bueno, onartu behar dugu ere zenbat biztanle ditugun, zenbat diru dagoen kirolerako eta ez da erraza, baina bere garaian egon zen. Eta bueno, atxo aipatu zuen Euskal Federazioko lehendakariak ere, ez da? Ez, berak esan zuen behar duguna, eta bueno, egia esan da ere, amorrua ematen digu onartzea, baina esan behar da Euskal Herrian igeriketa ez da punta-puntako kirol bat. De lizentzia asko daude, baina... Baina, bueno, eta hori ere nabaritzen da, pues bueno, gero instalaciones y todo este tipo de cosas, pues se nota cuando es un deporte que tiene un gran seguimiento o no tanto. Bai, eta bueno, gertatzen dena da ere igerilari ona komilen artean egoten direla talde guztietan eta batzuetan ez da egoten tokirik ere entrenamentu berezia egiteko beraiekin. Kaleetan 10 igerilari edo gehiago egon daitezke entrenatzen eta entrenatzailearentzat zaila da hori antolatzea. Horrelako zentro batekin edo noizbenka olako kirolaria biltzea guztiek sistema bera, abiadura bera eta segurazki toki gehiago entrenatzeko horrek ekarriko luke marken hobekuntza ere. Mm-hmm. Baina apustua egin behar da eta hortxe ere dirua badago. Ikusi dugu askotan, ez da? Hemengo igerilaririko berenak joan direla. Bai Kataluniara, bai Madrilera, bueno, bai beste leku batzuetara, eta zuk esaten duzunagatik, hemen ez dagoelako igual zentrolak, eta beste aldetik ere ez da erreza ikastea eta entrenamenduak edo lan egitea eta halako lekuetan, pues bueno, prest daude eta errezagoa da pues ikastea eta entrenatzea pues horretarako daudelako eginda. Bai. Orduan, pues bueno, horrek ez du esan nahi hemengoak ez direneak, eh? Osea, maila oso ona daude, baina hobea izango zen halako zentro batekin. Argi dago eta bueno. Bai. Beste gai bat orain bainu jantziak ikusita eta asteburu honetan aipatu ez duguna badira hori bainatak edo fastak edo modu askotan esaten dena bainu jantzi garesti hauek, ezta? Hemen badaukagu denda, bai. Eta aukera dago ere erosteko, bai, eta aurrekoak, txanoak, bainu jantziak, baina horretan ikusten dira ere zenolakoak diren, ezta? Garai batean baziren neopreno modukoak, baina 2009 debekatu egin ziren, ez dakit gogoratzen duzuen igual telebistan ikusita bazirela osoak, neopreno modukoak ematen zuten, eta horretan suposatzen zen fatiga edo nekea askoz txikiagoa zela, flotazioa askoz handiagoa zelako, horregatik ere debekatu zuten, marka guztiak hobetu ziren, mundu mailan, eta... Horiek behar ditut nik orduan. Horiek behar ditugu, bai. Uretan ibiltzeko. Baina horren ostean, ba, etorri zen orain daukaguna, ezta? Fastak edo bainatak ikusten dugu, figatu bazarete eta poietean daudenean, atzean badagoela marka bat, finak, onartutakoa, horrek esaten du, horiek baliogarria direla eta beste, ez beste batzuk. Prezioak ere badira, ba, behienak, 200 gora, neskenak tela gehiago, oial gehiago, ba garestiagoak, ezta? 200, 400 ibiltzen dira eta bueno, dirutza da familientzat. Baina horrekin egia da, bi gauza errealak direla. Psikologikoa ere hortxe dago. Horrelako baino jantzi bat janztea proba baterako helburu baduzunean, ez dugu katuko laguntzen duela. Baina aparte bere balio biomekanikoa badauka. Hau da, batez ere neskek nabaritzen dute gehiago mutile baino, oial gehiago dagoelako. Orduan, uh-huh, zenbat eta gehiago da, adituek esaten dute badela faja modukoa. Alde batetik volumena gutxitu egiten dizu eta flotabilitatea handitzen da. Horrez gain, urari egiten diozun erresistentzia txikiagoa da. Hortik dator hobekuntza biomekanikoa. Aparte fisiologikoa ere bada, giharra
estuago dagoelako, apretatuago, ezta? Eta horrek ere, teoria nekea fatiga gutxitu egiten du. Eta gero noski aipatu dudana, fisiologikoa, ezta? Baina entrenatzaile batzuei esaie gustatzen astea oso goiz, horrelako bainu jantziekin. Nahiago dute ba, etapak ez bukaraztea, tokatzen den baino lehenago, eta klub batzuetan ikusten dugu ez dutela usten, ba, igual, infantila maia. Ailegatu arte, ez dakit nola gabiltzan, Kepa? Ba, uste dut hau dela azken posta. Azken posta da, bale, orduan ondo gabiltza. Bai, eta justo, bueno, lehen esan duguna, orain Pamplona Cruzatazion eta Arenas, denengo, bai, ia berdin. Bai. Eta ja azken 100 metrotan daude. Bai, horrelako erreleboetan ikus dezakegu ere pasatzea, doblatzea, kasu honetan doblatzea bada hori pasatzea aurreko gerilari bat, eta holakoak ere ikus dezakegu alde handia badago kluben artean. Ah, eta hori, bainatak direla eta aipatu nahi dut, entrenatzaile batzuei gustatzen zaiela, ja proba bat prestatzen ari zarenean entrenatzea bainatarekin, hori ere ez da oso ohikoa, baina klub batzuek egiten dute, proba ja bat prestatzeko azken momentuan prest zaudenean janztea, baina bueno, normala da erabiltzea bakarrik txapelketetarako eta ez beti. Eta ez beti, hori da. Badoaz, ez da, hau da azkena? Bai, amaitzen ari dira. Eta justo azken metrotan daude ja. Lehenengo postua izango da zeigarren kaleko Arena taldea eta bigarren kaletik Pamplona heldu dira. Hirugarren postuan Atletico San Sebastián eta laugarren postuan Tenis Pamplona. Amaitu dira ja eta orain izango da. Bueno, final A izan daiteke. Bueno, hemen ez dago klasifikatoriarik eta esan genuena. Bai, hori denbora hori ekartzen duzu lehendik, baina gero ez dakizu nola dauden igerilari hoiek gaur. Dan askotan sorpresak egon daitezke eta lehenengo serian gauza hobeak ikustea. Auskalo. Teorian hau azkarragoa izan behar da, teorian. Eta gero, bueno, ere gerta daiteke batek ezin badu parte hartu, pues bueno, igual beste bat etorriko da eta bestea izan daiteke, normalean ez da azkarragoa, baina izan daiteke, no? Auskalo. Bai, bueno, arraroa da, baina gerta daiteke. 8. kalean Galdakao, 7. kalean Judith Mendi taldea, 6. kalean Fortuna, 5. kalean Amaia Ciudad Deportiva, 4. kalean Bidasoa, 21. Pospozik sartzen ari dira batzu. Ja, bukatzen ari direlako eguna. Bai, 3. kalean Getxo Igelketa Bolue, 2. kalean Club Deportivo Bilbao eta 1. kalean Tolosaldea Usabal Igeri Kirol taldea. Que una cosa que tampoco igual sabe la gente de los bañatas o de los fast skin estos es que sirven para bajar los tiempos, es real, eso es cierto, pero ¿cuánto les cuesta ponérselo? Ahí sí que no ganan tiempo, ¿eh? Bai, batez ere neskak. Batzuek lehenengo aldiz uste du, tiro ordu laurden edo, ¿está? Bai, puede ser. Lehenengo aldiz behintzat, jantzita, bai. 40 minutos para ponerse el bañata, el bañador. O sea que la primera vez, luego se van amoldando un poco a los cuerpos y pueden llegar a ahorrar y colocárselo en 20, ¿no? Ahí se les suele ver cómo van centímetro a centímetro subiéndose el bañata. Pero bueno, si luego bajan medio segundo, bienvenido sea. Gero, hain dira estuak, non ikusten dugun askotan nola apurtzen zaizkien bai ipurdian, edo hankan, proban bertan, noski? Bai. Eta, bueno, barreak edo ez hain barreak ikusten dira, bai, probetan.
Hori gogorarazi behar dizut, bihar igeriketa egokitua etorriko dela, uh-huh. eta uste dut hiru klub etorriko direla, bihar komentatuko gaur dugu. Gaur goizean etorri da, zu katxo esan zen. Inigo Llopis, etorri Inigo da, Llopis. Ah, ez dut ikusi, absolutoetan, eta ze moduz egin du? Ez daki. Segurazki marka baten bila edo etorriko zen, horregatik uh-huh. nahiago, bestela berak beti bakarrik igeri egiten du. Komeni zaio absolutoekin ibiltzea pizkaldeia izateko, uh-huh. Hemen Euskadin, Ez dauka lehiarik bere probetan. Eta ez dakit dakizun, bere aita Luis Llopis futboleko gizona da. Eta uste dut urrengo denboraldian izango dela el entrenador de porteros de la Real Sociedad. Bai? Inigo Gías gurekin hitz egin zuen eta bai. Kirola badauka sartuta, kirol guztiak, eh? Baina esan nahi dut futbola etxean ere oso sartuta daukala. Familia kirolari... Bai, bera Madrilen bizi zenia, zeintzat, olako zentro batean zegoen de alto rendimiento edo, baina aurten ez dakit nola ibiliko den. Maia aurten oso ondo dabil, eh? Bai, uste dut mundu maian, bueno, paraolimpikoetan ez dakit ibili den, baina Europan bai, eta domina, eta bueno, bihar ikusiko dugu. Curioso, como están... Como una punta de flecha, ¿no? Digamos, estaba cumpliendo un poco los pronósticos, aunque en los relevos es difícil, ¿no? De los tiempos, de calle 4, calle 3, calle 5, tal. Y parece una punta de flecha, ¿no? Como van ahí nadando, aunque bueno, lo que hemos dicho antes, en estos relevos tan largos, hasta el último largo no se sabe, no se puede saber prácticamente quién se lleva el gato al agua. De momento, Bidasoa, Ogitabat, lehenengo postuan, argi. Bai. 2 minutu 8 segundu, 4 segundu getxo baino gutxiago. Eta besteak poliki-poliki heltzen ari dira. Eta bigarren posta hasi da talde guztietan. Hemen daukagu justo ja Galdakao sartu da guretan. Bai, hori da. Ez dugu aipatu, bueno, orain ja segurazki neke hasiko dira nabaritzen, ezta? Eta segurazki gehienek hartu dute parte ja goizean, asko arratsaldean eta meritu handia daukate olako proba bat arratsaldean egitea. Bai. Eta ez dugu aipatu egun hauetan hori beroketa, ez? Kalentamiento geriketan zein den. Adituekin hitz egiten baduzu edo entrenatzaileekin bakoitzak badauka bere teoria. Askok esaten dute supervalorado dagoela. El calentamiento antes de entrar en la piscina, ¿está? Pentsatu behar dugu, kasu honetan lauretan etorri direla berotzera bai. Edo lehenago arratsaldekoa egiteko eta agian ez duzu igeri egingo 3 ordu edo 2 ordu terdi pasatu arte. Orduan bere eragina ere, bueno, pentsatzekoa da. Baina egia da psikologikoki beraiek esaten dute las sensaciones, ¿es? Nola cómo andan las sensaciones hoy. Basartu uretan eta pizkat ikusten, epiki guztean nola ikusten duzun zeure burua, baina asko eta asko maniak esaten dira, ze berotu. Eta beste kontu bat da, hori, zenbat denbora lehenago berotu behar duzun. Denbora luze pasatzen bada, teorian, bigarren igeritoki bat, baldin badaukazu, handia, 25 metrokoa hori Espainian gertatzen da, eta kopetan, eta baduzu beste toki bat berotzeko orduan tokatu, baino lehen, igeri egin baino lehen, basoaz berotzera edo serie sprintak egitera beste igeritoki batera. Hemen ez daukagu hori, naiz eta atzo ikusi genituen bi kale, behintzat goizean, gordeta zeudela kanpoko kaleak igeri iradientzat beroketa hori egiteko. Orduan, bueno, eskertu egiten da ere, atzo ere eguraldi ona egiten zuen, gaur ez ditut ikusi kanpoan, baina eguraldi ona egin du. Baina, bueno, batzuentzat, ordu erdi lehenago izan behar da, beroketa hori. Beste igerilari batzuek nahiago dute ordu bete lehenago. Beste batzuek esaten dute lamea da, baina dor, ya nadar. Bueno, teoria asko daude eta seguraski... Bueno, azken Xabierrek esan diguna lehen, ez da burua ere, no? Pues bueno, zerbait esaten du beti, no? Hori da... Controlatuta y cambiar dos una, ¿no? El coco muchas veces nos hace funcionar de una manera o de otra y bueno, en este caso, pues igual que en otros muchos aspectos de la vida, pues es muy importante, ¿no? Tener la cabeza bien puesta y luego encima, pues bueno, el tema del calentamiento, pues
Es importante, pero está condicionado a las instalaciones. Ahorita. Desde luego, calentar aquí en Vitoria fuera, pocos días se puede hacer, guchitan, ¿eh? Poco, poco. Bai, ez dakit dakizun, seguraski baietz, baina igual kanpoko jende asko kez, hemen globoa zegoela, hori kar hori, zentro de alto rendimiento hori egon zenean, urte batzuetan hemen entrenatzen zuten Gasteizen, eta horrela neguan, kanpoko igeritokia, ez orain dagoena, baina oso antzekoa, horretan hori izten zen, eta el globo deitzen zen, boia entrenar al globo, ezta? Eta horrek ekartzen zuen neguan, entrenatzea... Oso inbertsio handia, baina bueno, aprovechatzeko, egon egonda. Bai, bai, eta horrekin salbatzen zenuen, ba, Gasteizen ez dagoela, iaia aukerarik kanpoan igeri egiteko hotza, ura berotzen ez delako. Bai. Ez da erreza. Bueno, ikusten ari gara, Bidasoa 21, aurreratzen ari dela, eta ez da zer arraroa gertatzen, uste dut, irabaziko dutela. Gero, pues bueno, beraien denbora, doaz, Bai, orain sartuko dira uretan azkenak. Vale, azken posta jaan, bai. Hori da. Eta hor dago Bidasoa, Getxo prest dago sartzeko, baina badago aldea, Bai. Zakit nola doan, bai, ba, beitu Amaia bigarren postuan sartu da, eta Getxo hiru. Igual, ikusiko dugu borraka pizka bat hor... Bai, nahiko berdinduta doaz, ez dakit azken igerilaria kantzekoak izango diren, baina oso berdinduta. Bigarren eta hirugarren postuan. Bai, hori da. Hori gogorarazi nahi dut, aurten streamingen bosgarren urtea dela, txapelketa hau Judit Mendi taldeak antolatzen duen 8. Urtea, lehenengo aldiz federazioak antolatu zuen, baina hortik aurrera Judit Mendi taldea voluntarioen bidez ari da, ari gara jotake. Eta bigarren urtea badela, bueno, aspaldiko partez, 80ko hamarkadan hiru egon ziren, baina eliminatoria, kanporaketa eta finalen sistema, bigarren urtea. Iaz hasi zen, eta aurten hau dena Euskal Federazioak erabakitzen du, noski, eta hemengo antolamenduak ere bai, eta beraz, horrela erabaki zen, iaz proba izan zen, eta aurten errepikatu egin da. Ez dakigu horrela jarraituko den betiko, edo zer izango den. Horrek ekartzen du, lusatzea, hiru egunetara pasatzea txapelketa, biren ordez, eta oso neketsua, igerilarientzat, alde positiboa, aukera gehiago zure markak hobetzeko edo helburuak lortzeko, hori alde ona eta baikorra da. Finalak ikustea ere beti da, hori da, ikusgarriagoa. Hori da, bai. Eta igeritoki hau, Mendizorrotza 2011koa da. Beraz, beti Gasteiztarrontzat bada nahiko berria, baina egia da, bere urteak betetzen hasia dela. Sistema horrekin atzo aipatu genuena, 25, bi igeritoki 25 metrokoa muro deitzen dena, edo horma batekin erdian, eta txapelketa hauetarako, mugitu egiten da, horma hori, eta 50ko igeritokia bihurtzen da. Ailegatu egin da Bidasoa. Bai, Bidasoa, lehenengo postuan, argi eta garbi, irabazi dute Bidasoako neskek, bigarren postuan Amaia sartu da, bai, beitu. Eta hirugarren postuan Getxo. Bueno, egia zanda, horrelakoak ziren denborak, orden honetan, Bosgarren kalea, hirugarren kalea. Horrela izan da. Eta normalean errelebo gehienetan hiru talde hauek ikusten ari gara. Noizbenka sartzen da, ez sorpresa, no? Baina, bueno. Bai. Atxo esan genuena, hiru talde hauek oso indartsuak dira. Bidasoa 21 Gipuzkoakoak, Amaia Ciudad Deportiva Nafarroakoak eta Getxo Igerik eta Bolue Bizkaian. Bai. Ikusten ari naiz Kepa, bueno, iaz ere hemen egon nintzen, markadore elektronikoak nahiko ondo dabiltzala txapelketa honetan. Batzuetan izaten dugu zer gertatzen dela, gero eta hobeto, ezta? Ez dugu ia ikusi, bai goizetan eta ez arratsaldean nolako arazorik. Atzo beste arazo tekniko batzuk egon ziren, baina baziren antolakuntza, ezta? Finala A, B eta baina
Bueno, hor, egiten dena da, pues, bueno, eta eskertu egin behar da, ekarri dira, ekarri, bai, ekarri ditugu, no? Plaka batzuk, bai, beste federazio batzuetatik, no? Ba, guztion artean egiten dugu markadore handi bat, no? Como, zer behar dugu? Pues, argi dago, normalean, urtean zehar, bakarri, pues, adibidez, amarkal erabiltzen dira, baina froga guztiak dira 25 metroko piscina batean, orduan ez dira hainbeste plakak, hainbeste kable, hainbeste aparato erabiltzen. Eta ez dago, hemen Araban ez dago, baina ez dago nik dakidanez inon. Orduan, zer egiten dugu? Pues bueno, ekartzen ditugu, uste dut, Nafarroatik plakak, Bizkaiatik pulsometros, beste aldetik eta guztion artean egiten dugu segundo, bat. Segundo. Eta horrek ere ondo dago, ondo funtzionatzen du, nola da, erreserba izateko, no? Plaka bat ez badabil ondo, pues bueno, badauzkagu beste erreserba batzuk. Así, pues bueno, tenemos la opción. Bai, eta aukera gehiago gauza kondo ateratzeko, ez da? Eta sorpresarik ez izateko. Horrek ere kartzen du azkarrago jatea proba, gaur ez da bat ere gelditu, batzo lehenengo egunean. Gainera, bueno, gure ustez oso garrantzitsua da, ba, pentsatu behar dugu, a ver, igerilari batzuk daude, las marcas pueden ser por centésimas. Entonces tiene que funcionar bien el marcador electrónico. No se pueden dejar ciertas cosas al azar. Una persona que está entrenando diariamente sus dos horas y pico para conseguir bajar medio segundo y que luego no le falle el crono, pues la verdad es que no es justo, ¿no? Entonces es una situación que hay que evitar, ¿no? Y en ese sentido pues está mejorando mucho, la verdad. Y ahora vamos a ver, porque estamos ya con la primera serie del 4x200 libre masculino, donde hemos tenido una baja en la calle 4, pero por la calle 2 está el Arenas, Irukarren Kalean Pamplona, Laugarren Kalean Izarraitz, eta es Laugarren Kalean es Bosgarren Kalean Izarraitz eta Zaigarren Kalean Tenis Pamplona. Bai, baja bada Zarautz Balea taldekoa. Hori da, Zarautz Balea. Lehen esan duguna. Agian arazoren bat izan dute gerilegalai batekin eta orduan ezin izan da parte hartu. Bai. Eta, bueno, hor daude lau talde hauek, poliki-poliki, lehenengo posta. Nahiko berdinduta, bai. Lehenengo posta izateko. Horretan ere orain korrola ikusiko dugunez estilo librea desente, ba, ikusten dugu ere gerilari bakoitzak bere estiloa duela. Oso adituek ere esaten dute teknika desberdina dela fondista bazara edo velocista, ez? Mm-hmm. Bai entrenatzen duzuna, aldez aurretik ikasten duzuna nola egin gauza bat edo bestea, eta gero igerilari bakoitzak ere nola harrapatzen duen hori. Eta gero, beste batzuek ere esaten dute, estiloa desberdina dela, 50-ko igerilekuan igeri egiteko edo 25 metrokoan. Gure garaian estiloa, besoen trajektoria, ibilbidea oso desberdina zen. Lana bazen direkzioen aldaketak ziren. Eta etzen erradura, baina gehiago mugitzen zen eskua, batez ere bean, ezta? Eta orain aipatzen dute eskuen mugimendua dela, los barridos, ez dira erradurak egiten, horrek ekartzen du ukondoa asko saltuagoa izatea, gure garaian etzen hainbeste, orain oso importantea da, eta estilo guztietan ukondoari garrantzi handia ematen zaio, eta eskua, uretan sartzen denean badoa ia vertikala eta arrastratzen du modu vertikalean, ez alboratuta erradura modukoa egiten. Atzo aipatzen genuen zer den nadar bonito, nadar feo, bueno, egia da badagoela nadar rápido. Nadar rápido. Baina adituentzat hemen ez dakit ikusten dugun, baina adituek esaten dute nadar bonito badela nola mugitzen duzun eskua besoa uraren azpitik.
Beraz, horri ematen diote, hori dela importantena. Ez kanpoan ikusten duguna beituz nola jartzen duen burua, hoy se txarto egiten uh-huh. duen, burua altzatzen du, ba, ez, bada, bean egiten dena. Hori, hori uh-huh. esaten dute. Bueno, gure garaian esaten duzunean, bai. Ez da hainbeste denbora, eh? O sea, ez da hainbeste denbora, kepa. Ez da Johnny Weissmuller o alguno de estos. Erdian no. gaude. Este, baina bai, normala da. Batez ere azken, pues bueno, momentu hauetan edo garai hauetan, teknikoki asko, no? aurreratu da. Está, pues leen esa duguna, los mismos bañatas, ¿no? Es vale. algo que vosotros no conocíais uh-huh. y no se han conocido tampoco, pues bueno, durante muchos años, hasta hace vai. No tanto. Ni, o sea, no es así, siren, está aquí. 2000 pasata, eta bukatu, 2009, comentatzen genuenak, debekatu sirenak. Uh-huh. Beraz, bai, ez dira inbeste urte. O sea, ahora... Es bakarrik igeriketan, kirol guztietan se mira todo, un ciclista lo, ¿no? Le miran la posición del sillín, del manillar, de que todo, el otro día salía en el Tour que hasta les pegan les dibujan el dorsal ya en el traje, se lo imprimen para que no lo tengan pegado. Ahí, o sea, todo suma pues en la natación igual, ¿no? Luego pues hori, marka bat lortzeko agian behar duzu jeitzi, pues ez dakit. 2-3 centésimas décimas bai. Da, dena da importante. Aia begiak ikusten ez duena, ezta, centésima bat, 100 bat asko da. Eta parte hori ez dugu aipatu, baina ja kirol askotan bai psikologoa, fisioterapeuta, mm-hmm. gimnasioaren balioa, hori dena lehen ez zegoen, segurazki izango zen maila handikoetan, mundialetara jaten zirenetan edo, baina orain iaia edozein igerilarik badako aukerarik psikologikoki ere lantzeko pizka bat nola prestatu probak, antsietatea eta nola landu, eta bai fisioak, iaia gehienek izaten dute, mm-hmm. bueno, gehienek izaten dute bisita behartua fisioterapeutara, ezta? Bai. Gu badaukagu Judith Mendi, ¿verdad? Gure Lucía, gure psikologa. Da, bueno, gurekin lan egiten du, edo gure gerilariak joaten dira, eta da, pues beti bezala, familiakoa, ¿no? Bere bikotea gerilaria oia, bere seme alabak espero dugu laiztere izatea gurekin, orduan, pues bueno, gure Lucía da. Bai. Eta fisio, pues Isaac gauza bera. Igerilarioia, gero entrenatzailea ere izan da gurekin. Eta, pues bueno, gure fisio eta gure Isaac biak daude hor. Bai. Eta garrantzitsua da, haiek egiten dutena, pues bueno, egia izan da, bai. Gero eta gehiago nabaritzen da, eta igerilariak eskatzen dute ja, o sea, zuk esan duzu. Bai, batzuek posta puntu egiteko erabiltzen dute fisioterapeuta, minik izan gabe. Uh-huh. Ohituta gaude ja horrelako zinta koloretsuak zuritoak ikusten gorputzetan, baina ez probetan debekatuta dagoelako. Uh-huh. Beste kirol batzuetan ez dute debekatzen eta ez dakiz zergatik igeriketan bai eta, bueno, suposatzen du, pentsatzen dutelako laguntzen duela markari hobea egiten, bestela ez lukete debekatuko. Baina, bai, ikusi ditut beste proba batzuetan, beharkatu beste kirol batzuetan, eta ez dago debekatuta. Uh-huh. Ze moduz goaz? Bueno, ja, bai, azken ondo, postan, bai, uste dut azken posta dela, bai, denbora eta gatik. Azken metroak, ja, justo azken birajea izango da hau, eta aurrera doa, hirugarren kaletik Pamplona, bosgarren kaletik bigarren lekuan Izarraitz, Azpeitiakoak, orain, badakigu. Badakigu. Tenis Pamplona hirugarren postuan eta Arenas laugarren postuan amaitzen ari da azken esfortzua. Azken txampa. Beitu, azken momentuko, bueno, agian ikuspegia da, baina nahiko berdinduta azken momentuko kontua esprinta esaten ari da. Ez du lortuko irabaztea, baina oso berdinduta. Izarraitzena eta Pamplona. Eta gero alde handia. Eta handiak, bi hauek ere bai. Hauek ere bai, oso berdinduta. Hor daude.
Amaitu da lehenengo bi taldetan joan dira, ezta? Lehenengo eta bigarrena galde batean eta hirugarrenak eta laugarrenak bestean. Hor denboretan ikusten da. Bai. Ez dakigu Igeri Larri horrek igual triatlon edo zerbait egiten duen, eguzkietako gorputzean marka badauka oso markatuta orain atera dena. Horrek esan nahi du, ba, olako neopreno batekin entrenatzen duela. Edo trabesiak prestatzen ditu, orain oso modan dago udan trabesiak prestatzea. Gurea, eta jarraian Euskadiko guztiak. Hori da. Bueno, azken seri honetan, zazpigarren kalean, Judith Mendi, seigarren kalean Amaia, Ciudad Deportiva, bosgarren kalean Anaitasuna, laugarren kalean Bidasoa 21, hirugarren kalean Getxo Igerik eta Bolue, bigarren talean Tolosaldea Usabal Igerik Irol taldea, eta lehenengo kalean Galdakao Igerik eta taldea. Iruditu zait Santurtzi taldea ez dela aurkeztu? Bez, agertzen da serian, 8. kalean, baina ez dugu ikusi. Baina segurazki baja izango da, ezta? Ez digute esan, baina ematen du baja dela Santurtzi. Beitu, Mikel Bildosoa hor dago. Segurazki azken posta egiteko prest. Bai, azken posta gustatzen zaio. Bai, ez dakit egingo duen honetan, baina gustatzen zaio. Atxo esan genuena, talde bakoitza bere taktika erabiltzen du, batxutan azkarrenak azten dira, beste batxutan azkarrenak dira azken posta egiten dutenek. Eta seigarren kalean ere ikusten ari naiz, Amaia Ciudad Deportiva ez dagoela, hemen bi falta dira, bi baja izan ditugu. Deiane, bi baja. Geratu da, bai, Judith Mendi 7. kalean bakarrik. Ah, pena. Askotan leia importantea izaten da. Bai. Pena bakarrik egeri eitea, baina bueno, erreferentzia izango du urrengo kaletakoena barkatu. Mm-hmm. Nahiko berdinduta, por cierto, lehenengo posta. Bueno, Aldakago oso azkar atera da, Bai, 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 bai. Saiatuko da igual marka bat lortzen mutilorrek. Baliteke, batzuetan hauek erabiltzen dira markak egiteko paseak eta bai, gogoratuko dugu. Komenigarria da abisatzea hori bai, taldekideei hori egingo duzula. Gero sorpresarik ez izateko, ez dela erreferentziarekin ondoko igerilaria galdu daiteke eta ez da komenigarria horrela abisatu gabe egitea. Paserako denbora egin nahi duzula edo. Hori da. Ayer comentamos que la primera posta de los relevos sirve para tomar metros. Beitu, argi dago, ikusten duzu orain ya motelago ibiltzen dela, bai. En este caso, el nadador de Galdakao que ha salido en la primera posta, se ve claramente que ha ido a por una marca en el 100 libres, orida. Porque ha salido como una bala. Orida. Y una vez que ha tocado el 100 libres, pues bueno, ahora lo que tienen que conseguir es que no le descalifiquen, supongo. Ori. Deskalifikaziorik ez da izan behar, marka lortu baduzu, ba marka hori lortzeko. Deskalifikaziori badago, naiz eta beste igerilare batena izan, ez luke balioko. Vemos que la calle 6, no, la calle 5, Anaitasuna, está tomando la delantera. Poco a poco, ahí llega, segunda posta para Anaitasuna, segunda posta para Tolosaldea, Bidasoa, Getxo, que son los 4 primeros, y ahora salta Judith Mendi y en breve lo hará Galdakao para completar ya. Aquí tenemos ya el 250, marca tú. Se nota también, mira. Y hay pocos nadadores ya. Bai. En el borde de la piscina. En bai familia eta bai gerilari asko kalde egiten dute lehenago, bai. Deskantzatzeko, batzuk ere igual etxera joan beharko dute, bai. Joan beharko dute eta egunero jonda etorri ja neketsua izaten da. Ben,
Euskal Herrian distantziak ez dira oso luzeak, baina bueno, bihar goizean 10:00 berriro hasten da. 10:00 hasteko, 8:00 eta 8:30 edo uretan daude, claro. Bai, ordu asko dira, naiz eta eguerdian ordu batean bukatzen den, ba badira orduak, esna eta dago tartea deskantzatzeko eguerdian, baina orduak dira bai. Bueno, baita soa ya está cogiendo bai. La cabeza. Atzean nor dauka? Anaitasuna bigarren postuan eta gero Tolosaldea eta Getxoren artean hirugarren postua hor dago. Uh-huh. Baina bueno, oraindik asko falta da, ezta? Bai. Mugi daiteke dena. Naiz eta, bueno, lehenengo postuan uste dut beraien denbora nahiko hobeagoa da. Hori lehen aipatu duzu, hori igerilari on batzu joaten direla Kataluniara, ezta, igeri egitera. Mm-hmm. Eta egia da, bai Madrilen eta bai Katalunian, Andaluzian ere igerilari onak ateratzen dira. Baina instalazioak... Bai, eh? Asko direla. Asko dira, nire ustez ere inbertsio handia egiten da igeriketan. Igeri leku asko daude, ere Espainiako txapelketak prestatzeko atzaipatu nuen hirura Katalunian izango direla aurten, Tarrasan, Tarragonan eta Bartzelonan, eta horrek markatzen du pizka ze egiten duzun igeriketan. Ez da bakarrik, bai, 50-ko igeri lekua behar da, baina aparte atzaipatu zen nuen guri falta zaigula pizka hori lortzeko armaiak bereziak izan behar dira, ezta? Ez dakit den zenbat kopurua den, edo nola eginda dauden, edo nago seguro. Mm-hmm. Zein den irizpidea Espainiako txapelketa bat antolatzeko. Bueno, hemen aurten izan dugu Espainiako txapelketa bat master. Ah, bai. De larga distancia, el campeonato de larga distancia master, en esta piscina. Abril, creo que fue. Realmente unos titanes, gente ya con su edad. Si a estos que vemos aquí les llamamos viejos, no sé cómo denominaría a los que vinieron. Pues aunque bonita. Hay también jóvenes, pero se metieron unas pruebas de 3.000 metros, o sea, eran todo pruebas largas, gente muy, muy agradecida también, que vive la natación de otra manera. Es otro mundo, a pesar de ser el mismo deporte. Y bueno, la verdad es que fue bonito. Esperamos poder seguir. Claro, en un campeonato de ese estilo, evidentemente las gradas no necesitan tener tanta capacidad o tener, lo que dices tú, ¿no?, unas características igual tan especiales. No sé exactamente. Bueno, aquí vemos la última posta, ¿puede ser? Sí, la última posta. Vamos ahí a Bidasoa, seguido de Anaitasuna, no muy lejos. Y entre Getxo y Tolosaldea, supongo que estará el tercer puesto. Hortxe badoa Ander Jimenez, bere ipurdia da, gure kapitaina. Berarekin hitz egin dugu gaur goizen. Gaur arratsalde hasieran. Ez dute zer jokatzen, nahiko en la tercera lasai ibili da Judith, baina hortxe doa. Bete behar, bukatu behar da. Hori da. Eta, bueno, askotan ere releboa, segun nola sortzen den, igerilari dauden, ba, behin egonda, klubak erabakitzen du parte hartzea, baina igerilariek agian ez dute dena ematen errelebo horretan, ikusten badute ez dutela txaparik lortuko, urrengo egunari begira. Eta entrenatzaileek ere hori onartzen dute. Ezin dela askotan igerilari berek, proba guztiak egiten dituzte, guztira izan daiteke 13 proba, 4 banakako eta errelebo guztiak, eta agian horrelako errelebo luzean hori erabakitzen da eta onartuta dago. Esan nahi dut ez dela paso egitea zure entrenatzaileari. Bada, klubeko erabaki bat. Horregatik ikusten dugu agian klub batzuek motelago edo daudela. Eta proba honekin bukatuko dugu gaurko txapelketa. Bai. Da, bueno, lehen esan duguna, hori da, dominak banatuko dira.
bi errelebo, goizekoak eta arratsaldekoak, eta gero pues Laureun estilo. Hori da, arratsaldean, bueno, tarte bat goizean eta arratsaldean egin dena. Hori da. Eta bigarren jardunaldia, bueno, bigarren eguna, hau da laugarren jardunaldia. Eta bueno, eta ja. 2500 daukagu kepa, berezitasuna hori batez ere, mm-hmm. eta egeriketa adaptatua. Bai, adaptatuarekin hasiko gara goizean. Bai, tarte bat eta gero beste bat. Iaz, programatuta zegoen modu batean eta gero desberdin egin zuten, ez dakit horiek beraiek erabakitzen duten, eh? Mm-hmm. Baina ikusten ari garenaren arabera, bihar hasiko da adaptatuarekin 200 libre eta gero erdian 200 bizkar egingo dute. Bueno, maitu da. Bidasoa 21 izan da txapelduna. Anaitasuna bigarren postuan. Getxo 3. Postuan. Tolosaldea 4. Judimendi 5. Eta hor amaitzen ari da Galdakao. Bai. Eta niri gustatzen zait azken txalo hori, ezta? Beti batez ere aldea baldin badago azken igerilari batekin eta banakakoa baldin bada, amaitzen denean horrek zeozer behar du. Ta, bueno, erreleboetan igual ez da inbesterako, baina banakako probetan uste dut azken txaloa goitik entzutea ez da izan behar zure seme alaba beti. Azken txalo hori bada, dena egin duelako eta guztion esfortzua eskertzekoa da, ezta? Bai. Osea, kasu horretan postua edo lortu duena, pues bueno. Ze polita den ikuspegi hau, ezta? Kepa, hemendik. Bai. Asko igeritokia ematen du espazioko kontu bat. Bai, eta gaur ez daukagu eguzkirik. Hori da, ez da atzo aipatu genuena. Gazteizen... Eta dena den oso polita da. Goian islatzen da, igeritokia, urdin ikusten da, pilo bat gustatzen zait. Berdetasuna. Bueno, eta hor daude. Hasiko gara 400 metro estilo junior mailan. Nesken artean Maialen Navaridas, Bidasoa 21. Bigarren postuan Paula Valen Samaniego, Amaia Ciudad Deportiva. Eta lehenengo postuan Euskal Herriko txapelduna Ainara Etxebeste Nieto, Bidasoa 21. Junior mailan 16-17 urte. Txalo, ez era musuak, ez da? Hor daude, hirurak. Bidasoa, Bidasoa, Amaia. Hor ere... Horain 200 metro estilo masculino. Junior mailan. Bidasoa 21, Unai Arrua Barrena, 3. Postuan, Ekaitz López Llamazares, Amaia Ciudad Deportiva, eta Aitor Sastre, Menditxoko igerilaria. Bai, eta domina banaketa honetan, juniorrak eta absolutoak berdinak izan dira, berak izan dira, Unai Arrua Barrena, Ekaiz López eta Aitor Sastre. Hiru juniorrek irabazi dute bai absolutoa eta bai. Eta ikusten dugun eska bat, bat segurazki bere, noski igerilaria. Hori da, Ekaiz López ez dagoenez. Hori da, ez dagoelako. Pues eta, beste... bai, igerikidea etorri da jasotzera. Kendu domina eta ez geitzi. Eta hori da. Claro. Berriro gora. Berriro gora. Ah, bueno. Aldi berean, ematen dut. Ah, bueno, orain nesken absolutua, claro. Arrazoi duzu. Beraz. Absolutua, Uzue Paredes, Santurtzi taldekoa, 3. Postuan, Paula Valen, Amaia Ciudad Deportibakoa, eta Ainara Etxebeste, Bidasoa 21, igerilaria, Euskal Herriko txapelduna. Hasiko dira, bai, markador elektronikoa jasotzen. Mm-hmm. Gero,
hau itxita egoten da geratzen den igeritokia itxi arte, bederatziak arte edo, edo gero aukera badago igeri egiteko hau itxi arte. Hori galdetu behar dugu gero. Bai. Egunero, atzo ere, galdera bat geneukan, urrengo egunean konpondu. Ba, apuntatuko du, kepa. Ze gertatzen da hau bukatzen denean. Mm-hmm. Ea aitona etor daiteke enbuelta eta buelta batzuk ematera. No? Beste igereketako maia ikusi daiteke gero, geratzen bazara armaietan. Eta errepikatu Balen, da, el día de la marmota. Berak, eta zorionak, el día de la marmota, baina ze polita horrelako juniorrak. Paula Balen gainera, egonda hor, bere dominak jasotzeko eta ekaitzenak ere bai. Osea, que lau domina jarraian. Begiak itxita iaiaia, igotzen da podiumera ja. Unai Arruabarrena, Ekaitz López eta Aitor Sastre. Bai junior, bai absoluto. Nafarra, Gipuzkoarra eta Arabarra. Mm-hmm. Horiek izan dira laureun metro estilos. Eta uste dute erreleboak esterik ez dira geratzen edo... Bai, azta? Teorian orain 200 estilo banatu beharko dute. Ez, hauek badira. Ai, erreleboak, bai, egia erreleboak, da, goizeko erreleboak, epa, bai, barkatu. Bai. Hori da, Amorebieta Etxano izan da lau bider 50 estilo errelebotan, nesken artean. Izan da beitu, Amorebieta Etxano hirugarren postuan geratu da, eta laugarren postuan Santurtzi, eta zentesima bat, besterik ez da egon haien artean, Da. Zentesima bat izan da... Aldea. Bai, aldea. Oso justo. Bigarren postuan Bidasoa 21 eta lehenengo postuan Getxo, Igerik eta Bolue. Naiz eta hiru ikusi, lau parte hartzen dute. Baina hauek igual goizean egin duten ez Igeri. Bai. Pues arratsaldean ja ez daude eta ez dira etorri edo eta inor ez da geratu hori hartzera, baina bai irudira. Pospozik. Ja, badakite posatzen, nabaritzen bai, da ja sare sozialek irakatsi digute edo hombre, diete hori egiten. Adi egon gaur Instagramen edo Twitter edo hortik argazki guztiak ikusteko. Mutilak. Lau bider 50 metro estilos. Hirugarren postuan Anaitasuna. Bigarren postuan Getxo, Igerik eta Bolue. Eta lehenengo postuan Bidasoa 21. Zehalai, gure Javier erarekin egon garen. Ja, bera, badakin nola jarri. Bi bean, bi gora, agurtu kamara, da, esperientzia da. Eta hor, Anaitasuna, Bidasoa, Getxo, talde nagusiak, bai, Euskal Herrian. Erreleboetan ez dago mailarik, osea, absolutua, besterik ez da. Hori da, bai, ez dago kategoriarik, bakarra da absolutua. Eta orduan, hor daude guztiak. Hau, gede, pospozik. Txantza ere. Bai, eta adin guztietako jendea. Hori da. Orain, justo oraintxe bertan ikusi ditugun erreleboak. Lau bider 200 metro libre, nesken artean, hirugarren postuan, Getxo, Igerik eta Bolue, bigarren postuan Amaia Ciudad Deportiva, eta lehenengo postuan
Bidasoa 21. Venga, ve. Itxaso Alonso. Gaur goizean aipatu duguna. Getxoko igerilaria. Gasteizen ikasten duenez, Judith Mendi taldearekin entrenamenduetan ikusten dugu. Eta oso igerilari ona da en aguas abiertas. Como pez en el agua se maneja Itxaso. En la piscina y en, como he dicho, el año pasado creo recordar que ganó la Getaria Zarauz, y si no fue el año pasado, fue hace dos. Tercer lugar en la travesía del Judith Mendy, plantando cara a las nadadoras australianas. Orere no mutilla que torri dira neskak laguntzera, ¿eh? Batzuk falta eta ematen du errelebo mistoa dela. Ikusiko dugu, ikusiko dugu, deiane. Argazki hau ikusiko dugu, baina benetazko protagonistekin. Bai, helduko da. Eta amaitzeko, mutilak, 200 metro, libre, biderlau. Bueno, eta Kepa, hau bukatu egin da. Ze moduz eraman duzu, nekatuta zaude edo... Bueno, ez dakit, gaur larun bata da eta badakizu hartu animo beharko dugu, no ze... Animoa egotzen zaizu larun batetan? Bai, nirekin orain diketzara aspertu, ez? Biharko prest. Ez. Bai, aldrebez. Nizurekin ere ez, Kepa. Biltzen ari gara. Bueno, pues bihar arte, lasai egon, gaur gauean, bihar elkartuko gara berriro hemen. Txintxo gaur gauean. Hori da. Igerilariak batez ere. Hirugarren eta azken eguna. Kepare, bai. Euskal Herriko, beti bezala, Euskal Herriko txapelketa, udakoa, junior eta absoluto, zintzu izan, deienek esan duena. Bai. Bihar Gasteiz osoa egongo da agia Iron Man horretan, baina ja. Igerilari zaleok, igerilari igeriketa zaleok hemen egongo gara, bai, abisua gotakepa. Gogoratu, bihar goizean eta arratsaldean errepideak egongo direla moztuta, eta... Begiratu interneten Vitoria Gasteizko webgunean zeintzuk egongo diren moztuta eta zein ordu eta ba, gero sustuak ez izateko. Hau bai. Esango dut ere gaztelaniaz badazpada, mañana es el Iron Man aquí en Vitoria y va a haber muchas calles cortadas a determinadas horas. Te estar atentos mirando en la página web del Ayuntamiento de Vitoria porque... Tened ánimo y buen talante. Eso es, podemos tener algún susto. Si hay que estar aquí a las 8:30, bueno, a la mañana creo que están nadando, entonces... Pero a la tarde, estad atentos porque va a haber muchas calles cortadas. Esperamos veros aquí a todos, nadando, disfrutando y escuchándonos. Bueno, Morida. Viararte. Bueno, viararte.